Egunon, denoi, posa eta posa da zuek danok hemen ikustia. Bai, hemendik ikusten da argazkia da ederra. Orduan, hotza daukan gai honi berotasuna ematia, da hau ja berotasun asko da. Da gure helburuetariko bat, eta ongi etorria. Eman nahi dizuegu etorri zareten guztiei eta eskerrak. Bai? Hasiera emango diogu ekitaldiari. Deituko diet oholtzara Usurbilgo alkateari, Agurtzane Solabarrietari, Biziposa elkarteko kide Leire Elizegiri, eta Ilargi elkarteko kide Oiane Arriarani. Bai? Igoko bazarete lekua utziko dizuet hemen, hirurontzat, eta ja hasiera emango diogu. Egunon, eta zer baino lehen, ongi etorriak Usurbilera. Guretzat plazerra da eta orea da laugarren urtez jarraian Usurbil Bizipoza jardunaldien topaleku izatea. Pozgarria da, nerek esan duen bezala, gai honen bueltan gainera, zutegiko areto hau Euskal Herriko bazter ezberdinetatik etorritako pertsona konprometituz, ekintzailez beteta ikustea. Eta begi honez hartzen zaituztegu, hausnarrera eta gure lagun artera etorri zareten guztiak. Abagune hau probestu nahiko nuke Bizipozari eta Bizipoza osatzen duzuen elkarte guztiei, Usurbilgo udalaren eta Usurbilgo herriaren izenean gure eskerrona adierazteko. Denona eta denontzat izan behar duen eta izango den Euskal Herria eraikitzeko bidean egiten duzuen lan eskergagatik. Guretzat, usurbildarrontzat, beti esaten dut, aukera bat direla topaketok. Hemen lantzen diren gaiak oso interesgarriak direlako, gaurkotasun handiko gaiak direlako, eta ondorioz herrian bertan halako hausnarketa eta ikasketa gune bat izatea aukera eta luxu bada. Aurten landuko den gaiak, gaurkotasun handia duela esango nuke, heriotzaren pedagogia, begirada berri bat, beldurretik maitasunera. Aretoa ikusi besterik ez dago, gaiak piztu duen interesaz eta jakiminaz ohartzeko. Helburua da heriotza bizitzaren parte bezala normalizatzea, bai hezkuntza komunitatean eta gizartean oro har, eta irakasleei eta oro har herritarrei baliabideak eskaintzea doluaren eta heriotzaren inguruko lanketa hezitzailea egiteko. Usurbil zaintzen duen herria izateko lanean ari gara aspaldidanik, eta horrek eskatzen digu gai honen inguruko lanketari heltzea. Gai honi ateak irikitzea. Heriotza guztion bizitzaren parte bada ere, sarritan, isilpean edo beldurrez bizi degulako. Oraindik ere tabu handi bat izaten jarraitzen du gure etxeetan, gure familietan, lagun artean, eskolan eta oro har gizartean. Eta tabuak heriotzaren aurrean egoki kokatzeko izan ditzazkegun berezko baliabideak eta potentziala lantzea eragozten du. Herriak edo komunitateak ordea, indar handia du heriotzaren gaia beldurretik maitasunera bideratzeko, eta heriotzaren inguruan kultura sanoago bat eraikitzeko herritarren ahalduntza lortze bidean. Zentzu horretan eskertzekoa da gai honen bueltan, gai honen sozializazio eta kontzientziazioan lanean ari zareten elkarte eta norbanakoen lana. Egun hauetan parada izan dut, Ilargi elkarteko kide den Nerea Artiagarekin, edo Inurri elkarteko Julene Ilarramendirekin behin baino gehiagotan egoteko. Eta benetan eskertzekoa da zuen begirada, zuen mezua. Heriotza ingertu izanik ere nola bizi duzuen, nola transmititzen dezuen eta nola lantzen dezuen. Mila esker benetan bihotz-bihotzez. Eta jardunaldi hauen aurkezpenean Nere Erkiagak esan zuen, hain tabu handia dugu, gutxi egin arren, asko da. Eta laxe da bai. Horregatik seguru nago aterako diogula zukua gaurko jardunari.
eta patxada, sosegua, lagun giro lasaia, berriketa eta solasaldi atseginak izango ditugula gure artean. Nahiko nuke beraz usurbil eta usurbilen eroso eta gustura sentitza. Gure herria zuen etxea izatea, bizipozaren herria izatea, eta nahiko nuke marka hori gurekin batera eramatea betirako. Hala balitz, gu oso pozik geundeke. Ongi etorriak usurbilera eta gozatu egunaz. Bueno, eskerrik asko, agurtzane, eta egun on denoi. Bai nere, bai agurtzanek esan bezala pozgarria da benetan, ez, aretoa horrela beteta ikustea, sentitzea, eta komunidade bat, ez, elkarrekin sentitzea. Bizipozaren komunidadea esaten degunean, batetikan, ez, oinarrian, 38 elkarteak, batzuk oholtzan izango ditugunak eta besteak ere asko hemen zaudetenak. Komunidadea esaten degunean ere bazkideak ere badia, horre ere ikusten ari gehan bezala, elkarteak zuek edo gizarte eragile desberdinak ere hemen ere bazaudetenak. Norbanako voluntarioak ere, ez, ekarpen ekonomikoa edo denbora bidezko ekarpena egiten dezutenak ere, ez, komunidade honetan oinarrizkoak zeate eta hemen zaudete ere asko eta asko. Babesleak, bereziki Usurbilko udalari eskerra gaurkoan, eta bueno, gaurko jardunaldi hau eure aurrera emateko Michelena Kutxa Fundazioa, Irizar, Orona, Lagunaro, Maier, Aldundia eta esan bezala udala. Eskerrik asko, hemen zaudete ere zuetako asko. Eta bestetik, bizipoza eskolako arpidedunak, ez? Bizipozaren helburua denok elkarrekin denona eta denona beharko luken Euskal Herri inklusiboa eraikitzea, ez? Euskaratik eta euskeraz da. Eta horretarako badaukagu ere erreminta bat, bizipoza eskola. Bizipoza eskola hau, hezkuntza arautua, ez arautua eta erregintzara zuzendatuatua da, eta guzti horiek ere hemen bazaudete, hemen bagaude, batetikan ikastetxetako ordezkari da asko zaudete hemen, Aixialdi elkartetako kideak ere hemen bazaudete, eta herrietan ere gai honen inguruan edo beste batzun inguruan ere lanean zabeltzaten norbanako asko ere bazaudete hemen, edo gaiak interesa piztutako norbanako pila bat ere. Orduan, ongi etorri denoi gaurko goiz honetara. Eta bueno, gaurko jardunaldia jakiteko, ikusten ari zeraten bezala grabatu izango da, argazkiak ere ateratzen ari gea, hoiek denak publiko egingo ditugu, webunetan, sare sozialetan, email bidez. Orduan, bueno, norbaitek zuen irudia publikoki ez bazenute ikusi nahi sareetan edo, gero maiketako momentuan jakinaraztea besterik ez dezute, bai? Eta, bueno, ja ilargiko oianeri hitza eman aurretik, gaurko jardunaldiko plangintza edo zer egingo dugu gaur goizean zehar, ez? Hasteko, goizean nere Erkiagak gidatutako mahai ingurua izango dugu, ikastetxe etako eskola eta gurasoen esperientzia jasoko ditugunak, eta 11:30 ja aterako gera kanpora, 11:00 bat egingo dugu, eta 11:00 hasi aurretik ere denok batera aterako dugu famili, argazki bat, hemen frontoian, eta gero ja 11:00 eta fotokoletikan pasatzeko aukera izan ez dezutenak, orduan ere izango dezute 11:00 garaian. Eta 12:00 bueltatuko gea, eta 12:00 ordu batetara Amaia Agirrek gidatutako mahai inguru izango dugu, eta bertan elkarteen begirada eta esperientziak eta ahotsak entzungo ditugu. Eta ja, ordu batetatik aurrea, Jose Maria Agirretxek mikrofonoa hartu, mikroa ireki, eta hemen zaudeten guztiok nahi dezutena konpartitzeko aukera izango dezute, eta jardunaldiari itxiera, Jose Maria Agirretxe eta nere Erkiagarekin emango diogu, kanpoan eman zaizkizuten globoiek eskuan ditugula. Eta orain bai, ja, oiane, Arriaran ikasi, ilargiko kideak hitza hartu aurretikan, ikusiko dugu Bizipozaren dokuweberako beraiek osatutako bideoa, ilargi nortzu dian zertan aritzen dian azaltzen dutenak, eta bueno, hor ikusi dezute Bizipozaren gainontzeko elkarte guztiak ezagutzeko Bizipoza.eusen dokuwebean badukazutela aukera. Beraz gero, kuskusiatu nahi badezute, hor txeko zute aukera. Eta besterik gabe, hoxe, eskerrik asko, eta gozatu dezagun gaurko goiza, beldurretik maitasunarako bide hau elkarrekin. Mila esker.
moduan mina da maitasuna galtzearen mina. Orduan, bizitzaren ordaina da. Ez dakit txarra goiz, baina gogorra izango zen, ez bagenuke maitatuko. Orduan, maitatzen dugulako, dolua dugu. Ilargi elkartea da borondatezko elkarte bat, berez heriotza tabua da gure gizartean, orduan sortu zen tabu hori apurtzen laguntzeko asmoz, eta pixkanaka egitasmo diferenteetan sartu dana. Oraindik ere asko dago egiteko, baina hor goaz, ez da, pixkanaka tabu hori apurtzen. Alabak 5 hilabete bete gabe zeuzkan, orduan ez dut eduki ikastolako esperientzia. Ikastolako esperientzia nahi esan, gertare hori gertatzen denean nola aurre egin. Ez dut eduki gaixotasun luze bat, bapatekoa izan zen, muerte subita izan zen. Orduan, klaro, nire egoerakin, nire panorama horrekin, eta jazta. Sortu zen 2018an, baina utzik. Sortu zen ideia bezala, beteko da, baina argi lana egin behar zela Euskal Herri mailan, da euskeraz, heriotzaren inguruan. Eta gero joan zen beteten, eta lehenengo betetzeko lehenengo alea izan zen bertso ipuin bat zuretzat. Bueno, nik ezagutu nuen Ilargi elkartea parken, egia esan, nila nire alaba hilda zegoen, anet. Eta herriko, Gernikarra da Amaia, baina Zumarran bizi dana, ezaguna zen, eta berai alaba hiltzitzaion baita minbiziakin, eta bera alaba gaixo zegoen bitarten, nerekin eukizun ezakit hor empatia edo hor bilatu genuen zerbait aman komunen edo, eta berak esan zin sentitu ditugu behar batzuk gizarte mailan edo hori udaletxe mailan edo eskola mailan eta zeratik ez da pixka moitzen eta iten dut zerbait ezautzen den nire gurekin egon zan bertso ipuin bat zuretzat iten, Ilargi elkartekoa guazen berekin hitz egitea bertze nola bidera daikeun hau. Bertso ipuin bat zuretzat egitasmoari esker ezagutu genituen gurasoak. Eta guraso batzuei esker, ama batzuei esker, beste egitasmo batzuk sortu dira, aurren heriotza zen. Gogorra da umea hiltzea, baina gogorragoa da gizartean, eskolan, udalean, edo beste alor, osasun sisteman, zenbat gauza dauden egiteko hobeto egin aldirenak, baina tabua denez egiten ditugu, baina gaizki ez. Bai, ez gauza gara, baina hori komunitate modura forma ematen badiogu, hain da beharrezkoa, da orduan hortik sortu dira beste egitasmo batzuk. Sukaldetik sortu gehiago gara ekimena, ja hor esan gindulako hau, gizarteratu inbar dugu. Esan bar dugu ja ze eskatzen dugu. Eta orduan nahi genuen pixka zentratu hezkuntzan, heriotzan pedagogia pixka bat hor martxan jartzeko eskatuz, gero osasungintzan batez ere hori zaintza aringarri pediatrikok sortzea, eta gero udal eta elkartetara begira, eta gizartea orokorren begira. Eta hori horre ikusgarritasuna emateko baita, hori, ez dala bakarrik iluntasuna, tristura, bizipozaren lortzen deula, eta gauzak aldatzeko gogoa, eta aurraitzeko gogoa, eta orduan eskerrak ematea. Komunitatea batez ere sortu da informala, gurasoen artean. Gurasoen artean, hori bizi izandako gurasoen artean hor eta sare sozialetan ere ikusten da, ez nola esan dut, beste kolore batekin. Mina hor dago, mina berdina da, baina beste kolore batekin aurre egin alduzu. Hor bizipoza da funtzeskoa, zer da bat batean heriotzaren inguruko elkarte bat bizipozarekin. Karo, hori da. Bueno, kaixo, Iane Arriara naiz, Ilargi elkartekoa. Eta, pixka bat esplikatuko dizuet, lehenengo eta bin eskerrik asko, nahi etortzagatik, hori bada, hau beteta ikustea. Eta, esplikatuko dizuet, pixka bat heriotzan pedagogia zertan datzan, gutxi gora bera, gero ikusiko dugu bai ingurun zabarago eta hobeto esplikatuta, baina, pixka bat kokatzeko. Deno dakigu heriotza gai zaila dela, baina badakigu baita,
hitz eginda, elkarrekin ikasita eta batez ere hezkuntzako profesionalek berezko dituzuen almenak heriotzaren ezagutzan jarrita, beste mundu bat eraiki dezakegula. Heriotza bizitzan txertatuz eta begirada berri bat eskaintzen badiogu, beldurra dagoen tokian, maitasuna gailendu daitekela uste dugu. Ilargi elkarteak gehiago gara ekimenarekin, batetik aurrekin heriotza lantzea, eta bestetik aurren heriotza gertatzen denean, natural eta humanitatez jardutea eskatzen diegu erakundei. Hizkuntzaren arloan zehazki, heriotzaren pedagogia ikastetxeetako kurrikulumean txertatzeko deia egin dugu. Heriotzaren pedagogiak haurrak heriotzaren aurrean kokatzeko berezko baliabideak dituela babesten du. Baita baliabide horiek hezkuntza komunitateak aktibatu ahal dituela ere. Bi lerrotan lan egiten du heriotzaren pedagogiak. Batetik, aurretiazko lana, psikologoek prebentzio deitzen diotena, heriotza bat gertatu ez denean, aurrek eta gazteak heriotzari buruz hitz egiteko giro segurua sortzea proposatzen du. Egunerokoan, aurre eta gazteak gaia ekartzen dutenean, ies ez egitea, kezka pentsamentu eta sentimentuak partekatzeko guneak sortzean datza. Eta bestetik, doluaren pedagogia psikologoek interbentzioa deitzen diotena ondorengoa bultzatzen du. Heriotza bat gertatzen denean, hezkuntza komunitateak erantzuteko eta babesa emateko protokoloak izatea. Improvisazioa ez baita egokiena horrelakoetan. Eta doluan laguntzeko maitasuna adierazteko ekintzak egiteko prestakuntza izatea proposatzen da. Hezkuntza eragileak talde moduan antolatuta eta elkar babestuta beharrezko babes hori emateko ahalmena duzuela sinesten du heriotzaren pedagogiak. Eta, gorko saioan, 2 mahai inguru izango ditugu, lehenengoan, heriotzaren pedagogian orain dela gutxi hasi diren eskolen esperientzia kontatuko dizkigute eta bestalde, aspalditik heriotzaren pedagogia txertatuta duten eskolan gurasoak izan dituzten bizipenak eta esperientzia ere ezagutuko dugu. Eta txeenaren ondoren, 2. mahai ingurua elkarte ezberdinei eskatu diegu parte hartzea. Haue bai dira bizipoza elkartearen indarra eta eragile. Aurrekin zuzenean edo zeharka dihardutenak. Beraien ikuspegitik heriotzaren pedagogiak elkartean bertan zertan lagundu dezakeen gogoetatuko dugu. Eta besterik gabe elkarrekin ikasteko tarte izatea nahiko genuke gaurko hau, heriotzaren gaia elkarrekin ikasiaz lantzen bai da etengabe. Aurrera. Hasiera emango diogu. Ja, hemen urduritasunen olakoak aktibako deuz, ez? Da, igotzeko eskatuko dizuet, Orletari, Maiderri, Iñakiri eta Erkudeni, bai? Lehengo mahai inguruari hasiera emateko. Eskerrik asko, eskerrik asko. Lehenengo eta behin eskerrik asko onartzea gaitik, eskakizuna. Esan genien, pentsatu genuen, ikastetxeak izan behar ditugu mahai inguru honetan, heriotzaren pedagogia hitz egiteko, eta baita ere ikastetxeek egindakoa esperientziatik bizi izan duten gurasoen hori, ezta? Ahotsa. Orduan, etorri dira 3 ikastetxe, eta 3 ikastetxe ez edonolakoak, heriotzaren pedagogiari hasiera eman diotenak. Beraien ikastetxeetan heriotzaren pedagogia txertatzen hasi direnak. Da, hasiera hori kontatzeko eskatu diegu. Askotan pasatzen da ez, gai honekin nola hasi. Da, hasiera hori da gogorrena. Gero ja, bidean, abiatuta dutenak ere beti izango dute zer kontatua dudarik ez, baina hasierak izaten dira zailenak. Orduan, hasiera hori kontatzea zan guretzako baita ere indarra handia, ezta? Horretarako etorri da Gernikatik, Allende Salazar herri eskolatik, Dorleta Gordazar, lehengoko puntan dago. Gero gainera, bai. Egunan. Bai. Beren onduan dago Iñaki Etxaniz, etorri da Gainzuri ikastetxetik, Urretxu Zumarragatik, eta beren onduan dago Maider Izagirre, etorri da Amazorrain ikastolatik, Añorga Donostiatik. Bai, 3 esperientzia izango dugu. Eta guraso bezala, ahaztu zaitez zatia, taldeen izenian datoz.
Claro, taldeak ezin dira igo holtzara, baina imaginatu bakoitzaren atzian talde bat dagoela, talde pedagogiko bat dagoela. Hori beti izaten genuen, ez? Bueno, esalduko dugu batzuk da. Claro, holtzak ez du ematen, baina taldea dago bakoitzaren atzian, hori argi esan da. Eta gurasoen esperientzitik Erkuden iglesiaz dugu, eta beren atzian dago batetik taldea Antzuolako eskola, bide luzea eginda daukana heriotzaren pedagogian, orain dela 10 hamarkadetatik esperientziak izan zituztelako hasi ziren txertatzen heriotzaren pedagogia eta jarraitzen dute. Eta gurasoen esperientzitik eskatu diogu Erkuden iglesiasi kontatzeko Antzuolako eskolaren lana. Eta bere atzian ere taldea dago. Ze dago Arane, alaba, hil zena. Eneko, bikotea eta aita, eta saioa, alaba eta aizpa. Orduan, denen atzian talde bat dagoela ikusita, ongi etorria Laurori. Eta hasiera emango diogu. Hasiko gara, Dorleta zuk hitza hartzen baduzu, da Gernikako esperientzia kontatu, eskerrik asko. Bueno, egun ondan hori, eskerrik asko lehenengo eta behin, gonbidatute harren. Bueno, azaltukotena da, guk eskola moduen ikusi dugu zen behar izenak, gero lanketa honetan hasteko topau dugu zen bidegurutzeak edo oztopoak, eta gero gaur egun egunerokotasunean zertan gabizen edo zelan lan egiten hasi garen, bai? Ze hasien gara, bai? Bueno, lehenengo eta behin, 2023-2024 urtean proiektu barri bat sortzen da, Gernikeko eskola publikoa dan Allende Salazar eskolan, 4 irakasle barri sartzen gara proiektu horretan, eta hasiera batetik nahiko argi eduki dugu, gai honeri leku bat emon behar dotzegul, ez da? Segaitik, bueno, ikusten gendun, utzune kurrikular bat dauela, kurrikulun ofizialak heriotzaren inguruen ez dauela zer jasotzen, bai esaten dozku umeak ezi behar dugu zela kompetentzietan, baina gero heriotza eta dolua bideratzeko ez dauela helburu edo kompetentziarik zehaztute. Orduan bai ikusten gendun eskola moduen, hau landu behar dugule, eta beste alde batetik eskola honetan tutorelez egon ginen urte baten, bizipen gogor bat euki gendun, 2020 urtean umetxo bat, bateko heriotza bat gertatu zan, eta zein izan zan eskolaren errealidadea momentu horretan, ezkeunkon protokolorik, ezkeunkon materialik, zelan landu emoziona bitenaz, zelan landu dolua bere ikasleakaz, familiagaz zelako harremana egon behar zan, ezkeunkon ezer. Orduan, zelan da posible, heriotza moduko gai bat egunerokotasunean dauena, dekoguzan moduen protokoloak bulineri aurre eiteko edo umeen babesgabetasuna ikusten dugunean zehaztute dauz protokoloak, eta zelan zan posible heriotzaren aurrean ez egotea ezer. Orduen, oso argi geunkon, beste alde batetik bai ikusten gendun eskolaren indarra, guk umeak ezten badoguz, kurrikulumean sartzen badugu dolua eta heriotza, ikusten gendun eskolak badekola indar bat doluan dauen pertsona horreri laguntzeko edo estrategiak emoteko edo, horrek ziren batez gure arrazoiak proiektu honetan doluari eta heriotzari leku bat eiteko. Zeintzu dire topau gendu zen bidegurutzeak edo topau gendu zen oztopoak. Alde batetik ez dekogu formakuntzarik, klaustroan ez dau formaziorik honen inguruen, beste alde batetik irakasle bakoitzak dekozan bizipenak edo bakoitzak dekozan bere beldurrak, bai familiek bai gai honen aurrean, askotan umeak babesten dauzelakotan ez dau berba egiten umeak azoneri buruz, orduen horrek ikusten gendu zen, oztopo izin alzirela guk gai hau aurrera eroateko eskolan. Eta orduen, erabaki batzuk hartu gendu zen, alde batetik izan zen, lehenengo eta behin informazioa, irakasleak
egin behar gendun formazio bat, baina formazio horretan lortu behar gendun esan kontzientziazioa, bai, danok ados egotea, benetan landu beharreko gai bat dela, bai. Guk oztopo bat dekogune da eskola publiko moduen, asko garela, gitxi gora bera 70 irakasle edo gara, baina 70 irakasle horreitatik 140 ez da irakalego finkoa. Orduen olako lanketa baten gure dogunean eskola proiektu moduen zaildu egiten dozku, bai? Oso importante iruditu jakun, lantalde bat sortu behar gendule, lantalde horretan behin betiko irakasleak sartu behar genduzela jarraipen bat emoteko, eta 4 pertsonez osatuta egon zan, ziklo edo dago, ziklo bakoitzeko irakasle arduradun bat dago, zuzendaritza talde bateko kide bat bebai dau, eta antolatuta dekogu astean ordubeteko saio bat batzartzeko lantalde hau, eriotza eta doluaren pedagogia, zelan txertatuko dugun kurrikulunean eta zelan landuko dugun. Zeintzu dire dekoguzan helburuak lantalde honegaz. Alde batetik, protokoloa sortutea, ez daiten pasau, 2008 urtean gertatu jakun moduen, ezer barik egon ginen, eta behintzat, protokolo bat sortutea. Eta beste alde batetik, lehen aipatu dan moduen, gai hau bi eratara lantzeko helburua dekogu. Alde batetik, kontzienteki lan egitea, eta guk aprobetxetan dugu azaroaren bateko domusantu eguna dela. Orduan, aprobetxetan dugu eiteko dinamika bat eskola osoa, 2 urtetik 6. mailara, familiak informatu egiten duguz, dinamika hau egingo dugule, gero erakutsiko tzueze dinamika egiten dugun. Orduen, momentu honetan bai kontzienteki lantzen dugu eta gaia gelara eroaten dugu eta familietara zabaltzen dugu eta gero egindako ormairudiek edo indogune kanpoan ipinten dugu familiek ikusteko eta berbaiteko ikusteko gaia eskolan dauela eta eskolan landu egingo dugule. Eta beste alde batetik, bebai pentsau dugu gu kamara berri sistema dekogu, kontestuetan lan egiten dugu. Orduan, zelan sartu aldogun kontestuetara material hau, gai hau presente egotea gure kontestuetan, ipuinak sartute, olergiak sartute, ez bakarrik kontzienteki lan egitea egun konkretu baten, bai? 2 urtetik 12 urtera, gai hau presente egon daitela egunerokotasunean. Eta, horrek izan direz gure helburuek. Eta oin erakutsiko dutzu edaz, ze dinamika indogun. Hau da, ez dut esan, baina lantaldean hasi ginenean, bai lehenengo antzuelara joan ginen, asko lagundu eskuen ze antzuelakoa ja zitegon ziren lan honegaz, eta handik hartu gendun ideia hau, beti gure bihotzean dinamika, hau egin dugu aurrezkuntzako umeakaz bebai, orduan umetxo bakoitzak ekarri dau argazki bat, berak galdutako edo bere inguruan hildako maite dauen animalia batena bebai onartzen gendun, edo pertsona batena. Orduan hor, bakoitzak eukidau bere momentutxoa saltzeko, behitu hau nire itxitxe da, hilein da, eta gero guk irakasle bezala apurtxu beti ditu, ezta? Eta zelan sentitzen zara, eta zer laguntzen zaitu, eta hori aprobetxetan dugu, aurrezkuntzatik hasite, 6. mailara arte. Eta gero, ormairudi honek ipini duguz kanpoko aldean. Familiek ikusteko, umeakaz hurbiltzeko eta komentetako eurekaz, berbaiteko, eukidaien gai honek lekutxo bat eskolan. Gero beste dinamika bat egin dugune da, danok ezagutuko dozuekoko pelikula, erderaz da, baina erderaz ikusi dugu pelikula, eta gero egin dugu beste dinamika hau, ipini dugu buruezurra, buruezurran ondoan ume bakoitzak ipini dau hildako berak maite izan dauen hildako pertsona edo animalia baten izena, gero txano mexikarrean ipini dau bakoitzak zelako sentimentu sortzen dutzen pertsona horren eriotzak edo horregaz gogoratzeak, bai?
Ume batzuk ipini daurie, maitasuna, beste batzuk triste, bakotxak ipini dau bere sentimentua. Eta gero mamako koren inguruan, ume bakotxak azaldu behar izan dau, pertsona horregaz daikon oroitzapen berezi bat. Nire semeak adibidez, ipini ban, gogoratzen az amamakontxi jogurra emoten geuntzela, pastilla kan eskutatuta jogur barruan eta alan dabe, pastilla bota iten zituen jogurretik, ez? Bakotxa zelako oroitzapena dekozan hildan pertsona horregaz. Eta gero dinamika hau bebai, ipini dugu kanpoan, familiek ikusteko. Eta gero indogu dinamika bardine, pasau meze. Bale, hor dau. Eta gero indogu dinamika bardine, baina banaka. Bakotxa liburuzka bat sortu dau, etxera eroateko. Hori zera. Hori da, eta hori bakotxak eroaten dau, hori ze etxera, bai bat aurmairu die, eta bestea hemen liburuzka etxean bakotxak eukiteko. Eta, gu ontxe hasi gara, 2023 urtean, olako dinamikak hasi gara, bai uste dugu importantea dela lan talde bat eukitea, lan talde sendo bat eukitea, azkenean, irakaslean kontzientziazioa bebai euneko beharrezkoa da, bakotxa dekogu bere motxila, bizipena, baina beharrezkoa da, eta parkatu, eta hau da, aurreko dinamikak izin dire, azaroaren batean egiten dugu zenak kontzienteki lantzeko. Baina gero hasi gara bebai, kurrikulumean, lehen esan dutxeten moduen amaraberri sistema dekogu, kurrikulumean txertatzen, olerkiak, ipuinak, eriotza gaia agertuko direnak. Edo guk adibidez irratsaioa dekogu bebai, irratsaiako gai bat beti izingo da eriotza, eta orden umeak informatu behar dire, herrialde edo kultura desberdinetan, zelan lantzen dan eriotza, laburpentso batein, eta gero irratsaiorako artikulua idatzi. Eta horretan gabiz. Eskerrik asko. Segurutik hezkuntzan zabiltzatenok normaltzat ematen dituzu horako gauzak, ez da? Baina hezkuntzakoak eskarino beti flipa hoitzen dugu ze kapazidade dauko zuen, ez da? Sortzeko, eraldatzeko eta gai bat eman da pop egiten duzue. Orduan, eskerrik asko. Eri? Jarraituko dugu aurrera, urrengo ikastetxea da, gainzuri ikastetxea, Urretxu Zumarragatik, eta Iñaki, zeuri haitza. Parkatu, esan dut, arkaitz dago atzean pasatzen diapoak, pantailak, diapoak beti. Orduan, arkaitzeri eman zuke ordena, eta berala aldatuko du edo atzeratuko du pantaila. Mi esker arkaitz. Mi esker, eta ongi etorri denak. Iñaki, Urretxu Zumarragako eskola, gainzuri eskola publikotik, eta, gu hasten gera, nire itzaldian nahi eta globo urdin batekin, ez? Pasa, arkaiz mesedez, pixka bat azalduz, globo urdinaren simbologia. 8 urte atzera egin behar dut, eta, Helene matrikulatu zen guri ikastetxean, eta, Helene guri ikastetxean matrikulatu zenean, gaixo zegoen. Orduan, tokatu zitzaion irakaslea, Maixabel izan zen, eta Maixabel da irakasle bat, irakasleok denok nahi dugu Maixabel bezalako irakaslea izan, eta gurasoak nahi dute beti Maixabel izatea bere irakaslea. Birtute pila bat ditu, eta ikusten gendun baita ere kapazidade handia zaukala Heleneren prozesua bideratzeko eta aurrera emateko. Maixabelek ere bere ezaugarrien artean, ezaugarri honoien artean ere badauka beste ezaugarri berezi bat, bere alaba Maierri hiltzan, gaixotasun luze baten ondorioz, orduan bazegoen hor, kimika berezi bat, eta berez sortu zen bai Helenen gurasoekin, Amaia eta Oierrekin, eta Maixabelen artean sortu zen olako heriotzaren pedagogia natural bat, oso modu espontaneoan, ez?
Heleneren gaixotasuna edo prozesua oso gogorra izan zen, baina baita ere modu naturalean eberamantzuten ez oso polita ere, kanpotik ikusten gendun. Eta, sekulako lanketa egin zuten bai Xabelek eta bai Oier eta Maiak eta Helenek, familio guztiekin batera. Eta, zoritxarrez, 3 urteko gelan zegoela Helene, hil egin zan ez. Orduan, hor prebentzioko lanketa handi bat egon zan modu natural batean, eta gero posbentzioa hasi zan ez, hilda gero. Eta orduan Xabelek oparitu zien Helenek 2 urteko gelan egin zuen marrazki bat. Heleneri kolore urdina asko gustatzen zitzaion, eta oparitu zion Xabelek familiari globo urdin bat. Bai? Ekarri detena. Bai, marrazkia, ikusten duzu hemen Helenek egindako 2 urteko gelan egindako marrazkia, atzo Amaiari eskatu nion eta ekarri zuten. Eta, baita ere, hemen jartzen dut pixka bat Helene oroitzeko ere, gaurko egunean. Eta, hor hasi zen beste lanketa bat, ez? Eta, modu espontaneoan ere, gelako edo eskolako egun berezietan, gelako umek globo urdin bat ateratzen zuten bai San Juanetan edo eskolako egunetan bere oroimenean. Eta, gu hor konturatu ginen, dena oso modu naturalean juntzan hori, nolabait ere lanketa bat egin behar gendula, porque, claro, azkenean irakasle guk ere 60-70 irakasle ezberdin gaude, famili mota ezberdinak. Orduan, nolabait ere lanketa egin behar gendula eta protokolo batzuk edo lanketa bat egin behar gendula. Orduan, pasarket mesedez, orduan, hor dolu batzordea jartzen du, baina gaizki dago, heriotza batzordea izango litzateke. Heriotza batzordea sortu gendun, eta, haien den bezala, ziklo ezberdinetako irakasleak daude. Bai, esan behar da, bolondresak direla, eskatu gendun gaia daukan garrantzia ikusita bolondrez bezala egoteko batzordean. Gero Amaia ere famili aldetik ere sekulako lana egin du eskolan batzorde honetan, eta Amaia ere batzordean dago, eta Xabel ja jubilatuta dago, baina eskatu genion bertan egotea, eta nola ez, beti eskolantik gertu dagoenez, baita ere batzordean sartu gendun. Eta, bai azpimarratuko nuke batzordean sortu dan giro berezia. Askotan, batzutan eskolan bildurra ematen digu meloiak irikitzea. Eta, heriotzaren gaia ere gizarte bezala, tabua den bezala, eskoletan ere bai. Orduan, ausartu ginen. Eta, batzordean sortu da giro oso berezi bat. Ni pertsonalki ere zuzendaritzakoak ere hor gaude, eta asko ikasten ari gera, bakoitzak negar pila bat egiten dugu, parre pila bat egiten dugu, baina gauzak lantzen ari gera, eta orain kontatuko dizut pixka bat ze ibilbide eman duen batzorde horrek. Lehenengo eta behin nahi genituen protokolo batzuk diseinatu, horretarako batzorde egun batera Patxi Izagirre psikologoa etorri zen, herrikoa da gainera, eta gertukoa denez, berak batzordean lanketa bat egin genuen berarekin, eta baita ere guraso eta irakasle formakuntza bat eman zien Patxik. Gero protokoloak sortu genituen Patxiren laguntzarekin, eta orain gaur egun ja indarrean ditugu ikastetxean 3 protokolo. Bat ikasle bat hiltzen denean nola jokatu behar dugun, beste bat eskolako langile bat hiltzen denean, komunidadeko norbait hiltzen denean nola jokatu behar dugun, eta 3. ikasleeren familiako norbait hiltzen denean zer jokatu behar dugun. Protokolo hauek oso garrantzitsuak dira, ja martxan jartzen ari gara,
eriotza beti dagolako gure inguruan, azkenean komunidade handi bat garen nenean, eriotza beti hor dago, askotan esaten duen bezala, eta natorioak beti egunero da zabalik. Eta bai esan esperientzia guretzako ere, esperientzia batzutan gogorrak, baino oso politak bizitzen ari garela, badakigulako nola jokatu behar dugun momentu guztian, ez? Azkenean, atzean ere Patxi Izagirreren gidaritza izan dugu, eta bakoitzak bizi duen esperientziatikan eta sortutako protokoloak dira. Orduan, argi markatzen digu zer egin behar dugun olako kasuetan. Gero baita ere garrantzitsua, gu LH-ko HH eta LH-ko eskola gara, orduan gure ikasleak Iparragirre Institutora juten dira, Jose Mari Iparragirre Institutora, eta baita ere, arlo pedagogikoako bilera asko izaten ditugu beraiekin, matematika oso garrantzitsua da ematea, baino euskera eta ingelesa ere bai, baino baita ere olako proiektuak ere guretzat garrantzia du ere jarraipena izatea bigarren hezkuntzan. Eta, bileretan eta ere asko koordinatzen gera, eta eriotzaren pedagogiaren inguruko koordinazioa egin genduen, eta beraiek ere protokoloak eta sortu dituzte. Orduan, baita ere eskerrak eman Jose Mari Iparragirreri, egiten ari dian lanketa horretan, ez? Beste puntu garrantzitsu bat ere izan zen, Xabi Arnalekin egindako formakuntza, hau gehiago da pixka bat prebentzioaren inguruan, ez? Eriotzaren pedagogia horretan, berak esaten zigun, artea eta literatura oso euskarri baliagarriak zirela lanketa hori egiteko, modu natural batean gelan, eta askotan esaten dute adituek, ez? Azkenean, ikaslei eman behar dizkiogu erramientak, behin eriotza gertatzen denean beraiek erramienta horiek hartu eta erabiltzeko, ez? Orduan, hitzaldi bat eman zigun eta formakuntza bat egin genduen Xabi Arnalekin. Gero, pasa arkaitz? Literaturan sartu ginen eta batzordean erabaki genduen amaren intxaurrak ipuia lantzea 3 urteko geletatik 6. maila bitarte. Hor ikusten genduen protokoloetan oso garrantzitsua zala agur kolektiboak egiteko espazio bat izatea eskolan, ez? Orduan, amaren intxaurraren ipuinean, Marimototxen ama hiltzen da, eta oroimen bera oroitzeko, ez, landatzen dute intxaurrondo bat, bai. Orduan guk hori eskolaratu egin gendun, eta erabaki gendun intxaurrondo bat landatzea, bai. Gelan landu zuten ipuia, bakoitzak marrazki bat egintzun eriotzarekin edo ze bizipen izan dituen, eta, esan behar dugu gero ekitaldi bat egin gendula eskola bezala, eta jartzen badezu bestea. Ikusten duzu, erdian porrotxe etorri zan intxaurrondoa ekartzea eskolara, ekitaldi oso polita izan zen, porrotxek kolore pila bat eman zion, beti bezala eskolari, eta, bai daukagu intxaurrondoa eskolan, eta toki bat behintzat badaukagu agur kolektiboak egiteko, bai. Eta bukatu nahiko nuke hurrengo marrazkiarekin, bai, hau da, egun horretan Heleneren gelakideak lurrek egin zuen marrazkia, bai? Ikusten duzu, globo urdina berriro. Orduan, hemendik Maixabel eta Maiari mila esker emana dizkiet egindako lan guztiagatik, eta hemendikan aurrera zer, batzordean prebentziaren inguruan lanketarekin jarraitu,
posbentzioko protokoloak aplikatu. Esan ere, duela gutxi orain iraian ere izan dugu, ez behar larri bat ikasle baten osabarekin, harreman oso ostua zutenak, eta protokoloa martxan jarri dugu, eta familia oso pozik, gu ere bai, orduan, animatzen zaituztegu, gurasoak zeaten, edo irakasleak zeaten, behintzat, guraso elkartetan eta klaustroetan gai hau lantzea, pentsatzen dut igual nolabait ere igual lantzen dezutela, eta ez badezute lantzen, animatzea lantzea, ez? Eta gero klaustroan eriotzaren betaurrekoak beti jantzita izatea, ez? Guk irakasleok betaurreko asko jantzi behar ditugu, baina hau garrantzitsua da baita ere, orduan bai. Eta bai aprobetxatu nahiko nuke Amaia eta Maixabel hemen daudela txalo bat eskaintzea beraiei egin duten lanketa guztiagatik. Askotan beti ematen ibili dira eta batzutan ere jaso behar da. Vale, mila esker. Eskerrik asko Iñaki. Ikusi dugu, ez? Hasi batek zelan loratzen duen, ez? Eta zaila dan gai hau ere, eta mina dagoen inguruetan ere, nola, eskola batek, irakasleok, dena egin behar duzuen irakasleok, hori ere egia da, Iñakik aipatu du, ez? Beti flipatzen dut, nolako ezberdinagaren danok, eta beti, irakasle izatea, oporrik luzeak dituzue, baina ni ez nitzatek izango, ahalmenak behar dira horretarako. Bai, jarraituko dugu Amazorrain ikastolarekin, Maider, zuri emango dizut hitza, bai? Bueno, egunon, eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta, guk eriotzaren pedagogia egia esan aspaldi hasitako ibilbidea da. Tala urte desente bagenuen aholkulari bat eskolan, Maite Larrea izenekoa, hiltzana ere. Ez? Eta bea baizegon garai haietan ja, ez? Oso kontzientziatua. Eta, lan handia intzun ikastolan. Ez? Gero faltazan, hiltzanean, ez? Hor utxune bat edo egintzan. Eta egia da gure zentroa, ezagit bataz bestekoak ateratzen hasiko bagina, seguro gaudela lehenengoak zerrendan, eriotzen bueltan. Ez? Euki ditugu esperientzia asko eriotzakin, bai langileen aldetik, bai familiako kide gurasoen partetik, eta inkluso umea ere hiltzego, ez? Pol ere hiltzan, ez? Orduan, nahi ez nahi, azkenian, eriotza beti muturran aurrian azaldu zaigu, ez? Eta azkenean, heldu behar izan diogun gai bat ere izan da, ez? Orduan, ikusita, gertaera guzti horiek denboran, guzti hau sistematizatu beharra, ez? Naiz eta jakin, aipatu da bezala hemen, ez? Aurretik aipatu da bezala, gai zaila dela, oso sensiblea dana, eta gero eskoletan ere, eta familietan, bakoitzak badu eukala bere eriotza bizitzeko modua edo, eta ematez egun pixka bat errespetua, ez? Pixkatan kapuntetan. Orduan, egia esan dare bai, gure komunitatea, igual guzti horrek ere asko kohesionatu du, komunitatea, orduan, familia elkartea ere oso implikatua egon da gai honekin, langileak ere, askotan aipatzen ditugu irakasleak, ez? Irakasleok izango baginan bezala eskolako langile bakarrak, ez? Baina, zorionez beste kolektibo batzuk ere baditugu eskoletan, eta, azkenian denon implikazioa gurean haundia izan da, orduan alde hortatikan, egia da, horrek ere errazten duela bidea azkenean, ez? Erresago egiten da dena. Orduan, esan dako eriotza oso gertutik bizi izan dugu, bai irakasleak, bai gurasoen aldetik, bai aurrak ere bai, sistematizatu beharra sentitu genuen, guzti hau sistematizatu behar genuela, 2022-2023 ikasturtean ikasle baten aita hiltzan ere, eta, guk zuzendaritza hartu genuen 23-24 ikasturtean, 4 ikasturtetarako,
eta sentitu genuen, erronka bat zala guretzat, erronka hori hartu behar genuela, eta nolabait, sistematizazio horri nolabait, lurreratu behar genuela, eta sortu behar genuela zerbait, ez? Eta hortan hasi ginenean, hala izaten da gainera, ez? Hortan hasi ginen, batzorde pedagogikoa heriotza eta doluaren inguruko protokoloa lantzen hasi zenean, horretorri zitzaigun ikasle baten aitan heriotza ere, ikasturte horretan bertan, otsailean, eta gero apirilean, 3 urteko ikaslea Pol istripuz hiltzan, ez? Orduan, bi heriotza gehiago berriro, eta, behintzat protokolo hori martxan hasita geneukan, eta nola baite horrek ere segurtasuna eman zigun, ez? Arkaitz. Guk heriotza eta protokoloa, egin gendun, baditu bizati bezala, ez? Protokolo honek, alde batetikan lehenengo jasotzen ditu, heriotza nola jasotzen dan adin desberdinetako aurrengan, ez? Atal teoriko hori edo badauka, eta gero hemen aipatu dan bezala, bigarren atala izango litzateke, adostuta daukagu eta zehaztuta daukagu, komunitateko edo zenkide hiltzen danean, ze jarraibide edo ze urrats jarraitu behar ditugun, ez? Ikaslea izan, langilea izan, edo familiako kide bat izan. Eskerrak ematea, ez? Nola ez? Guk ibilbide guzti hau, sare publikoko ikastetxea izanik ere, oso umezurtz sentitu ga, hoi ere esan beharra dago. Instituzioen partetik eta hezkuntza sailaren partetik, oso umezurtz sentitu gara, eta ez dugu inongo babesik jaso. Eta eskaini zaizkigun baliabideak eta oso urriak eta oso aspaldiko garaikoak izan dira, ez bat ere garaikideak behintzat. Orduan, nola ez, suertekoa gea, ez? Azkenian buru altxa eta inguruan baditugu Panaroa, Urko, ez, auzoa bea, familia elkartea, ilargi elkartea, bidegin, ez, holaxo jorratu behar izan genuen gure ibilbidea, hori, hezkuntza sailaren partetik, gelditu ginen, erabat umezurtz. Orduan, pixka bat nik gaur honea ekarri dut, Polen heriotzarekin ze bide egin genuen, ez, pixka bat praktikara geisteko, ez? Guk eskolan badaukagu natura parkea izena duen edo izena jarri diogun gune bat, ez? Bertan baratzak, landareak, lurra, ez? Dago, eta guk ez genuen intxa urrondua landatu porrotxekin, baina aspalditikan zuaitza bagenuelako da. Eta hor ikusten dezuten zuaitza erdian, ez? Hor, komunitateko norbait hiltzen dan aldiro, egurrezko, oroigarri moduko bat egiten dugu, eta bertan zintzilikatuta jartzen dugu, eta hor egoten da zintzilikatuta, orduan, gure egunerokoan umeek ere hori oso barneratuta dute. Ez, natura parkean egunerokoan daude, zuaitza hor dago, zintzilikan daude oroigarriak ere bai, ez, eta, pasarkaitz. Ez, eta gero hori, gurasoen heriotza emantzanean, edo Polen heriotzare emantzanean, azkenian jarraibideak antzekoak izan dira, ez? Lehenik eta behin beti eskaini izan dugu gela hortako gurasoei bilera bat, elkar konpartitzeko espazio bat, gertatu danaren inguruan hitz egiteko, kezkak, zalantzak, eta denon artean partekatzeko. Gero eskolan beti jartzen da liburu bat ere bai, liburu horretan edozeinek edozer idazteko, marrazteko aukera dauka, ez? Eta, aste betez edo ukitzen dugu, eta gero egiten dugu agurrekitaldi bat, eta agurrekitaldi horretan familia gonbidatzen dugu, eta, olerkiak, bertsoak, abestiak, eta, aprobetxatzen dugu ere, sortu dan liburu hori komunitate bezala familia horri emateko, eta lehen aipatutako, kasu honetan, Polen egurrezko
egurrezko simboloak zian trenak, asko gustatzen zitzaizkion trenak. Ordua, pues, trena zintzilikatu genuen bezala polen eriotzan, aita hiltzanean jarri genuen, pues, eguzkilore bat, ez? Orduan, polen inguruan, pues, azkenean istripu ziltzen, aste santua zan, oporrak zian, udaberriko oporrak zian, denak oporretan ginen, astelenian hasten ginen lanera, eta larun batean gauean, kotxe batek harrapatu zuen pol, ez? Hiru urtekin, eta, pues, bertan hiltzen. Orduan, pues, taldetxo bat momentu horretan batzorde pedagogikoan ginen pertsonek osatu genuen, pues, larrialdiko komite moduko bat bezala, eta, hasi ginen pixka bat martxan. Baina, pues, guk egin behar izan genion aurre guztiari, berritzegunea etzan eskolan azaldu, eriotza pasa eta igual 15 egun pasata gero. Orduan, lehenengo klaustro bat egin behar egin gendun, astelenean goizea lehenengo orduan. Eta, pues, horrelaxe topatu ginen, errealitate bortitza horrekin, ez? Orduan, ekitaldi bat prestatu gendun, polen eriotzarako, hor batzorde bat sortu genuen, laguntza handia jaso gendun, bai naroa, bai urko, bai porrotx, zapotxin, denen partetik, ilargin partetik ere, bidegin, gonbidapena egin genuen, auzora zabaldu genuen, gonbidapena edo ekitaldia, azkenean auzo ekitaldi bat izan zen, naiz eta eskolan izan iriki genituen ateak, eta, pues, nahiz zuenak agurra edo, pues, behintzat ekitaldi horretan parte hartu, ez? Esan bezala leheno, suertekoa geare bai, ze inguru, oso txukuna dakau, eta hemen, pues, ikusten dezue, polen gurasoek eta polen familiak egin zuten murala Natura Parkean. Eta, hortxe, ekitaldiko argazkiak jarri ditugu hemen, ikusteko, eskola guztiak parte hartu gendun. Eta, hau izan zean urte hurreneko argazkiak, urte bete intzunekoak, eta gero hori, ekitaldia bera egin genuenean, pues, hori auzora iriki genuen ekitaldia, grabatu gendun ere bai, eta, hoxez, azkenean, pues, grabazio ere badaukagu, eta gero urte bete intzunean, ikusten den genuen ere importantean, nola baite, polen familiarekin lotura hori mantendu, barkatu. Hori, mantendu bertzala, ez, lotura hori, azkenean umetxo bakarra zuten, eta bukatu zen berez behien ibilbidea eskolakin, ez? Orduan, mantendu behar genuela lotura hori, grabatu genuen eta urte hurrenean berriro gonbidatu genitun, ekitaldia egin genuen, gero pues, eskertza postaltxo bat ere egin genuen, parte hartzaile guztiak nola baite eskertzen eta behaien laguntza, pues, azkenean aitorpen edo aitormen hori egiten, eta bide zaila eta gogorra izan da, egia esan, oso, baina, positiboki atatzagatik zerbait, nik uste kohesionatu gaitula asko honek, taldea trinkotu dula, eta azkenean, konstientego egin gaitula, ez, eriotzare badala bizitzaren parte, eta etortze garen bezala bajuniten gehala, ez, eta hori egunerokoan, landu behar degula. Urte bete egin zuenean, txoko bat jarri genuen eskolan, urte hurren hori gogoratzeko, eta egin genuena izan zen, bideo hori USB batean jaso genduen, eta eman genien, etorreztian polen gurasoak, eta eman genien, oroigarri bezala, eta berriro Natura Parkean beste ekitalditxo bat egin genuen. Eta, hau da pixka bat, egin dugun ibilbidea polen urte hurrenarekin.
Eta gero hori, protokoloan juten gea gehitzen, dokumentu bizia da azkenean juten gea gehitzen egiten ditugun ekimen berriak, ez? Orduan, hain gaitu dugu urte hurreneko ekitaldia, eta dokumentu bizia da, eta horretan, eta egia esan da, ematen du segurtasuna, ukitzeak ere bai ez, batzorde bat martxan, eta ukitzea zerbait adostua denon artean, eta jakitea denok zer egin behar dugun horrelako zerbait gertatzen denean, ez? Eta hoxe. Zuek erakusten diezue aurrei emozioei buruz, ezta? Eta heriotzaren pedagogia lantzeak eta dolua lantzeak dakarrena da emozioiek gorputzean bizizatea. Eta nebarrez, Josi Mari Porrotxek askotan esaten du gure eta pailazoak, nebarrez ibiltzea. Hori da norbera, baina besteak nola ikasi behar dugun lasai eskara egoten, ez beti klinesa edo ura edo zer egingo, baina behintzat ez beldurtzea. Ez beldurtzea, negarra ez da, oian amaiatani beti negar da barra ibili gara, gehiago gara sortzen, eta gehiago gara jaia ingendunean eneko, eta ez da, erkuden, eta egoten ginean negarra eta barrea beti zegoen, ez? Orduan, Maider, eskerrik asko, ez bakarrik denporaz, badaki tope zabiltzatela denok, emozioekin ere etorri zaretelako. Eskerrik asko. Eta emozioz beteta erkuden. Nere txanda. Erkuen naiz, antzolatik nator, eta ni gaur guraso moduan nator, ez, pixkat beste aldetik hitz egiteko, eta gure esperientzia zelakoa izan den kontatzeko, ez, Arane eta 19an bateko heriotza batekin hil zen, baita, eta pixkat eskolak eta zela lagundu digun eta pixkat azaltzea. Esan duzuen moduan, Antzuolako eskola aspalditik heriotza gaia tratatzen zuen, eta nik dakidala, 80ko hamarkadan heriotza batzuk suertatu ziren, eta konturatu ziren, zeudela gai horri aurre egiteko, eta pixkat zuek kontatu duzuen moduan, pixkat informatu, formakuntza batzuk eta baita egin zituzten, da poliki-poliki bide bat egin dute, gaur egun arte, protokolo bat zegoen, ontxe gerora, jakin izan dudan zerbait izan da, eta orduan, beste aldetik zela bizi izan dugun hori, kontatzera. Lehenik eta gu hemen Aranegatik gaude, nor zen ezagutzea nahiko nuke, bere bizipoza eta kolorea ezagutzea. 5 urteko neskatila bat zen, oso alaia eta energiaz beterikoa, mozorrotzea eta kantuan eta dantzan ibiltzea etengabe gustatzen zitzaion, eta bere... Bai? Eta bere printzesa jantziekin denbora pasatzen zuen, brillantinazko mundu baten biziko balitz bezala. Eta laitasun hori guztioi iristen zitzaigun, eta oso maitatua zen, ze esango dut banik. Neska argia eta bere nortasuna ere bazeukan, da bere ideiak eta defendatzen zituen, zerbaitekin ados etzegoenean, eta burrukaren bato beste baita eukitzen genituen. Ez zuen jaiotza erres bat eduki,
sortzetiko kardiopatia batekin jaio zen, eta jaio eta hurrengo egunean ebakuntza bat egin behar izan zioten. Baina bere bizitzeko gogoa erakutsi zigun eta aurrera egin zuen. Baina bizitza hontan ezin dugu dana ez dago gure esku, eta naizta dena ondo zijoala iruditzen zitzaigun arren, egun baten ohean sartu eta hurrengo egunean etzen esnatu. 2019ko apirilaren 19 zen, gu ere aste santutan geunden, eta etxean harrapatu gintuen bere heriotza. Eta, guztiz ustekabean eta minez bete gintuen, eta, mundua geratu intzitzaigun. Eta, aurretik izandako beste galera batzuengatik, konstiente nintzen hasierako momentu horiek eta haranen agurrak berak zelako garrantzia zeukaten. Eta gure ingurukoek babestuta, beilatokia etxean egin genuen, eta horrek berak lagundu zigun, orduan 3 urte zituen gure alaba saioak danan parte izaten eta gurekin batera harane agurtzen. Berak ere zeukan, bere aizpa agurtzeko eta eskubidea eta beharra. Eta zentzu horretan ere haranen gelakoei zabaldu genien aukera, bera agurtzea etortzeko etxera. Eta eskolatik nik uste, lehen momentu horien garrantziaz jabetuta, hasieratik jarri ziren gurekin kontaktuan, zelagunden jakiteko. Eta, ziur nago, etzela bat ere erresa izan, beraientzat, baina asko eskertu dugu gureganako eukizuten hurbiltasun hori. Gogoan dut zela orduan saioan tutorea zenak, zela naizta bera oporretan egon, saioa zela zegoen jakiteko bideodei bat egin zion. 3 urte besterik zituen saioa, baina benetan grabatuta geratu zaitez, zela hartu zen bera pertsona moduan kontutan eta bere sentimenduak ere. Eta eskolan partetik baita harane agurtzeko gogo erakutsi ziguten eta dena prestatu zen, oporretatik bueltan lehen eskola lehen egun hori berari eskaintzeko. Oroimenerako espazio txiki bat sortu zen eskolako gimnasioan, berak hainbeste maite zituen eta hainbeste jolasten zituen gauzak eraman genituen etxetik. Bere 1000 poltsatxotako bat, bere zapatak, Playmobilak, eta badana mahai baten inguruan, bere argazkia jarri zen, da eskolako amantala baita ondoan zegoela. Eta gertatutakoa gela danetan tratatu zen, eta ikasle guztiek haraneri une bat eskaintzeko aukera eduki zuten. Bai marrazki bat eginez edo eskulan bat eginez, ez? Eta saioa eta haraneren gelan gaia modu berezian landu zen, eta eneko eta biok beraiekin egoteko aukera eduki genuen, gelara joan ginen eta haranen argazki bat eraman genien. Haraneren gelakiden kasuan argazki hori gaur egun beraiekin jarraitzen du, eta saioaren kasuan gure laguntzarekin eta tutorearen laguntzarekin bere gelakoi gertatutakoa azaldu izan ziren. Eta
argazkia ez atzera hor izango da, ez? Hor zela argazkia erakusten ziren, eta bueno, baran ezein zen, eta pixkat, ez? Hori representatuz, hori, bueno, hortan egon ginen. Eta hori, oinez, atzera begiratuta momentu gogorra izan zen, baina benetan oso berezia izan zen guretzako. Eta, bueno, geletan, ez? Lehen egun hortan geletan egindako oroigarri guztiak, gimnasioan poliki-poliki eskaintzen joan ziren egunean zehar, eta, bueno, gimnasioa kolorez bete zen, eta egunaren bukaeran agur bat egin genion. Hori eskolako komunitate osoarekin, eta gero nahi zuen danarekin, ez? Agur kolektibo bat izan zen. Eta bueno, bertso eta besti batzuk abestu ziren, eta hitz batzuk eta baita, ez? Esan zituzten. Benetan oso hunkigarria eta polita izan zen, hori, hortxe ez, goian dago, hor goian dago. Eta hori, ez hasierako min hori pasata, orain dana oso maitasun handiz gogoratzen dugu dena. Eta gure txetik eta haratago ez, Arane zelako maitatua zen bai eskolan, bai herrian, guretzat oso berazgarria izan zen eta asko bete gintuen. Momentu hartatik ez, 6 urte pasa dira. Urrengo hori da. Eta, bide horretan ez, begirada pixkat hartuta, esango nuke ez denon artean, bai gu familia moduan, bai Aranen irakasleek, zein gelakideek eta haien gurasoek ere ez, Aranen oroimen bat sortzen lagundu dugula ez. Eta iruditzen zaite eskola elkargune garrantzitsu bat dela horretarako, ez? Adibidez bere urtebetetzetan bizkotxo bat eramaten dugu gelara, eta batzutan marrazki batzuk eman dizkigute bueltan, hor saioa ikusten da, ez? Marrazki horiek gero etxean lasai begiratzen, edo, bere urte hurrenean guk zuhaitz bat landatu genuen, ez? Eta bai saioan gela eta Aranen gelakoek zuhaitzera jun izan dira, eta eskola gurekin argazki batzuk partekatu izan ditu, ez? Eta hori, ekintza txikiak dira, ez? Baina, bere garrantzia daukatenak guretzako. Eta, asko baloratzen dugun beste kontu bat ere, saioak ez, eta pixkatzuk aipatu duzun harira ere ez, saioak Araneren gelakoekin lotura berezi bat sortzezan ez, eskolak egin duen laguntza izan da ez. Asko gustatzen zait ikustea ez, oin gerora, zelako konplizitatea dagoen beraien artean ez, naizta egunerokotasunean ez daukaten erlazio zuzenik ez. Azkenean guretzako beti Aranen gelakoak izango dira ez, eta suposatzen dut ez, alderontziz, saioa bera da ez, baina Aranen aizpa izango da ez. Eta keinu eta detaile txiki guzti horiek ez, Arane gogora ekartzen digute, eta berari buruz hitz egiteko aukera ematen digute, noski hasieran gure zailtasunekin, gure emozioekin, baina gerora zeozer naturaltasunez gertatu izan dena izan da, eta esango nuke danoi ondo etorri zaigula. Eta amaitzeko,
komunitatean, eriotza bat suertatzen denean, eskolak eman dezaken laguntza aldarrikatzea, nahiko nuke, hemendik. Bai garrantzitsua ikusten dut, galera handi bat eduki duen ikasleari, gertatutakoa hitz egiteko espazio bat eskaintzea, eta hilden pertsona hori oroitzeko aukera ematea. Hori guk horrela indugu, baina beste 1000 modu daude, baina behintzat hori aukera hori eskaintzea. Eta hori bazkenan pentsatzen dut, horrek bide bat ireki diezaiokela ikasleari, berak behar duenean nola sentitzen den edo hildako pertsona horri buruz hitz egiteko gaitasuna o lasaitasuna eman diola, Eta hori, era berean, eskolak, esan dudan moduan, eskolak lagundu dezakela oroimen konpartitu bat sortzeko, lagun dezakela, hortan. Eta, hausen ere ekarpena, eta... Eta, eskerrik asko, hemen hitz egiteko aukera ematearren, nereri, bizipozari, eta, zenean guretzako baita, aberasgarria da. Eta, plazer bat. Bueno, argi dago eskerrik askoak nortzu jaso behar dituzten, ez da, alegin edo ze almen dagoen. Eraikitako kultura bat, edo eraikitako babes bat, ez? Da maitasuna da erdigunean dagoena, ez? Gure izenburua, jardunaldi honen izenburua da beldurretik maitasunera, eta azkenean, batez ere igual, azkenengoko hitzeldietan, besteak izan dira olakoak, azalpenak nola egiten ari garen, baina bizipenetik eginda, da maitasunak irabazten dio beldurrari. Beldurra hitz egiteko, beldurra hurbiltzeko, eta beldur horretan zemat gauza dauden, ezta? Eta erkuden da talde osoaren, eneko eta saioa hemen daude, talde osoaren testigantza da adibide bat, ez? Eskola batek nola eman alduen babesa, oroimen kolektibo hori egiteko eta maitasun hori partekatzeko. Ze maitasuna partekatu behar da. Barruan dagoenak ez dauka gorputzik, maitasun horrek ez dauka formarik. Bueno, hori... Bueno... Onutzi bakian. Bueno, galdera batzu dauka da. Bueno, ura dago, ur pixkape badago hor. Bonboiak edo zerbait eukiko bagenu, baina, bueno. Ekarri nahi dut, Iñakikera ipatu du, zemat pixu dagoen ikastetxetara eingo du salto, pizkat erkuden lasaiago izteko, da Zumaider bebai utzi aldozu, txanda pasa egin aldozu, esango dut, aria galdu dut. Parkatu, A ber, zertan ebilen, globarekin, parkatu, mozioak zer egiten duten burua, joan da, guztiz. Bueno, berriro hasiko naiz. Ikastetxe pixu handia daukatela, baina ez da torten ezer, joan da, guztiz. Globoak alde egin du, eta, bueno, etorriko da, orduan, venga, beste bat, improvisatu eingo gara. Bueno, badakit ara joan behar nahizela, zuei ez dizuetela ezerra izan behar, hori badakit, orain deskantzuan zaudetela. Bai, badakit, jazta, etorri da, eskerrik asko, pazientzia gaitik. Aipatu duzuna da, ikastetxek ze pixu daukaten gai guztien inguruan, ezta? Bizitzak gai pilo badauka, eta dena ikastetxei eskatzen diegu. Da gaina ikastetxeak egin behar dute aurrei jaten erakutzi, eta dena egin behar dute ikastetxeek. Eta ganera burokraziz akatuta zaudete. Baita ere, aipatu duzue irakasleak ez direla ikastetxeko langile bakarrak, eta hori ere argi
esplizitatu egin behar dugu, ze ikastetxeak dira komunitate oso bat, guraso eta ikasle, baina langile guztiekin. Eta hor, pixua, egiteko askoren pixua, burokraziarekin eta babes falta askorekin, ezta? Baina bai, ekarri nahi dut harira ama batek esandakoa, ezta? Aurra galdutako ama batek esandakoa, karo, dena da garrantzitsua, gai guztiak dira garrantzitsuak eta eskola batek esan aldu jo, eske ezin dugu, ezta? Ezin dugu gai guztietara ez gara heltzen, eta lantaldeak bere mugak ditu. Baina eske eriotza, osea, gaiak tarteka afektatuko die batzuei, bestei, gaixotasunak edo bestia, baina eriotzak denoi, ezta? Denoi, osea, da argi daukagun gauza bakarra, hilengo garela. Eta hori eskolak bai edo bai hartu beharko luke ba, bai edo bai. Ezta? Orduan galdera dator, ez? Nola ez dugu gaia lantzen? Beste gai pila bat lantzen ditugu, poblazioaren zati batzuei eragiten dietenak eta beharrezkoak direnak, ezta? Beharrezkoak, baina eriotza denoi ez gara salbatuko inor ere ez. Osea, hori da, ez dugu nahi, Da hoba da ez nahi izatea. Baina hor dago, orduan hor lan pixu horretan hainbeste gai dauden pixu horretan eriotzaren gaia sartu duzuenean bi hori galdetzen dizuete, holan zuek gero nahi baduzu zuek sartu baita ere, baina nola, zema denbora eraman dizu edo, nola bizi izan duzue erantzunkizun hori? Eriotza, txertatzeko, taldeak egindako lankarga handia izan da, edo alegina eta emaitzak, gainera hasi berritan, oraindik kusi zema frutu emango dituen, ez da? Baina hor balantzea egin ezkero nola bizi izan duzue? Bueno, nik uste dut lehen esan dute moduen oso importantea dela kontzientziazioa eukitea, ezta? Eta guk euki gendun oztopo handiena edo gehien tardau gendun esan zuzendaritza proiektuen sartu gendunean gai hau klaustroari esan gai hau landuko dugule eta irakasle asko, ez ni ez nago prest, ez dakit ez nago formaziorik ez tekot, gainera justo ez da momentu egokien iretzako. Orduen hor bai, zuk esan duzu moduen gupe, kontzientziazioa gendun Xabi Arnalegaz, eta nik uste dut formazio hori jaso arte euki gendu zela holan oztopo gehien. Gero Xabi Arnalegaz formazioa hain da ostean, bai gelditu jaku, bakotxa bere bizipenatekoz, bere motxiladeko, baina bai lortu gendun klaustroaren aldetik behintzet kontzientziazio hori eukitea, bai, landu behar dugu. Oin, zelan, guazen pausuek emoten ikusteko zelan, baina bai behintzet, klaustroa uneko unean, egon zan, konbentzi dute, bai, egin behar dugu. Beste alde batetik, bai, eskola publikoa garen enean, gure ikasleak, kultura desberdinetakoa direz, erlijio desberdinetakoa direz, eta hor bai, hurbiltzen jaku zen, zuzendaritzara esaten. Baina zelan landuko dozue? Nire semea ez dago prest, holan, ez da holako oztopoak. Orduen guk esaten gendun esan, behitu. Gaia landuko dugu, inorreztogu derigortuko, argazkiak hartzen, edo bere bizipena kontetan, inorreztogu derigortuko, baina bai gure dugu jakindaizuen familia moduen, gure dugu familia jakitea eskolan landuko dan gai bat dela, eta eriotzak eta doluak tartetxo bat eukiko dauela, eta umeek ikusiko dauriela, behar daurien momentuen berba eiteko leku bat eukiko dauriela. Igual ez da justo guk planteaute deko moduen, igual azaroak batean, eingo doguz dinamikak hori lantzeko. Igual azaroak bat ez da ume horrek behar dauen momentu hori. Baina, ume horrek badaki eskola honetan berba aldot, eta landuko dot. Eta hori ze, gure oztopoa izin zen apurtzu bet, hori kontzientziazioa lortu arte. Ez dakit guk esan deten bezala, Maixabel eta Amaiarena gertatuta gero, edo Lenena gertatuta gero, ikusi gendun beharra, eta ez dakit, igual Helene hil eta gu zuzendaritzan sartu ginen handikan 2 urtetara, edo horrela, eta ikusi gendun beharra lanketa hori egiteko. Gainera, zuzendaritzako bat ere Antzuolako ama da, eta kasualitatez Araneren
bere alaba araneren gelakidea da. Orduan, pixka bat, hor dena berak ere ikusten zuen, zelanketa egin zan antzuolan, eta guzti hori, ez? Orduan, pare bat urte edo pasagan dituen, eta karo, bitartean ere gertatzen zitzaigun. Ikasle baten aita hil zan, orduan, karo, urrungo egunean, urgentziazko bilera egiten gendun, eta pixka bat horre sensibilizazioa daukanak asesoratzen zaitu momentuan zer egin behar duzun, baina garbi geneukan eta gero amaiak eta ere sekulako lanketa egin zuten guraso elkartetikan hau aurrera eramatea, ez? Orduan, gero bai ikusi gendun lehenengo formakuntza behar gendula, bai? Eta batzordea sortu gendun, eta batzordean sensibilizazio ezberdinak zeuden, baina bai denak heriotza gertutik bizi izandako irakasleak ziren. Bai, orduan, bazeukaten olako perspektiba bat, eta behar bat ere, eta jakintza bat ere zer egin behar dan olako kasuetan. Bai, orduan, batzordean asko aportatu dute irakasle horiek, eta gero formakuntza. Formakuntzan, bai Patxirekin eta bai Txabirekin egindako formakuntzak nik uste dut klaustroa asko lasaitu zuela, zuk esan dezun bezala, eta ikusi zuten, nik uste dut klaustrokideak ere ikusi dutela, naiz eta zuk zure motxila eraman edo zure bizipenak izan heriotzaren inguruan, egunerokotasun batean txertatu daitekela eta posible dela. Azkenen da, irakaslei ere beste arlo askotan bezala erramintak ematea, hori egunerokoan lantzeko, eta modu errez batean, artearen bitartez, liburuen bitartez, abestien bitartez, olerkien bitartez, eta noizik eta behin, lanketa hori egin, eta prebentzio horretan, eta gero leno esan deten bezala, ez? Adituek beti esaten dute, erramintak eman bartzaizkiela ikaslei, gero gertatzen danean, erraminta horiek hartu alizateko prozesu hori erresagoa, edo hobea, edo aringarriagoa izateko. Orduan, gero protokoloak egiten eta protokoloak ere esaten dugu, ematen du ez dakit, oso gauza sinpleak dira, oso gauza erresak, egingarriak, logikaz beteak, baino bai dira gertukoak eta bintzat badakizu atzean bizipen batzutan oinarritutako protokolo batzuk direla, orduan garbi daukazuna da, ondo jokatzen ari zeran segurtasun hori ematen dizu, eta, urte bat, edo egon ginean hori diseinatzen, eta, orain bai daukagun erronkarik handiena da, liburuak aukeratu, olerkiak aukeratu, ze material erabiliko dugun, kurrikulumean egunerokotasun horretan heriotzaz hitz egiteko, eta hain garrantzitsuak diren erraminta horiek ikaslei mai gainean jartzeko. Zueri entzun da, nitzako konstatazio bat da, psikologoek, hasiko naiz, kulturarik ez dugunez, heriotzaren kulturarik ez dugunez, mendeetan eta mendeetan Euskal Herriak izan du kultura heriotzaren inguruan, erlijiosoa, baina kultura bat. Eta orduan bazekizun, ze mailatako lekuan zauden, hildakoaren zemagarren mailan zeuden, zer egin behar zenun. Argi, onerako eta txarrerako. Ez da idealizatu behar, baina kultura bat zegoen. Eta orain kulturarik ez dugunez, zuen gana, orain irakasleak aipatuko ditut, hemen daudelako, baina zuen gana espezialista bat, etorri behar da, dolua lantzen duen espezialista bat behar dituzue, edo horretan ibili diranak, zai tanatologia, baina zer dakigu guk, zuek ez dakizuena, bakarri da, gogoratzea zuei, gauza logikoak esan dezuna protokoloa, eta protokoloa hitza, igual da oso teknikoa, ez da? Nik sinisten dut, urte batzu gainera askorik ez da behar izango, hau doa urte batzu barru zuek, irakasleok, beste terminologia bat izango duzuela dena izendatzeko.
Ez dela izango interbentzioa, ez dela izango protokoloa, ez dela izango posbentzioa, eta horrelako terminoak beste jakintza batetik datozenak, bihurtuko direla zuen pertsona bezala kultura bat sortuko duzuela eta izango duzuela terminologia propio bat, ez? Kontatu duzuena ez da izan hainbesteko alegina, ez da izan terremoto ikaragarria, imaginatzen dut sexua sartu behar izana, ez dakit, 70. hamarkadan, ez, revoluzioa egin zenean. Orduan, guraso elkartea eta zuzendaritzak formazio batzuki, ulertu dudanez, egin duzue klak, eklosionatu zarete eta pop, hasi zarete, ez da? Bueno, oso apuntau, apuntau posible dala, gero aurkitu behar dira hitzaldi horiek edo horretan dabiltzanak, ez da? Vale, eskerrik asko. Zueri entzun da, gai bat etorri da, da hitz egitea, aurrak hitz egitea heriotzari da beldurra, gurasoen gandik edo irakasleen gandik, ez da? Eta beste profesionalen gandik. Osasun gintzan, heriotza gertatzen zenean, orain dela gutxira arte, 2002ko Espainiako legean, hegoaldeari buruz ari naz, 2002an sortu zen autonomia del paziente. Horrek egiten zuena zen, pazienteak, herritarrak dauka azken hitza. Eta ematen dio, kapaz da erabakitzeko bere bizitzari buruz, eta esateko noiz bukatuko dan alegin terapeutikoa, eta hil behar bada, hil egingo dala. Ordura arte, pentsatzen zuten, herritarra pazienteak ez dira gai, erabakitzeko bizitokana, ez da etikoa beraiek erabakitzea, ez da? Paternalismo bat zegoen, ez dira gai. Hezkuntzan gertatzen da aurrekin berdina. Ez, nola hitz egingo dut heriotzaz? Osasungintzan gertatzen zena, pazienteekin, gertatzen da orain, kulturarik ez dugun honetan, aurrekin. Nola hitz egingo dugu guraso bezala, irakasle bezala, nola ipatuko diot heriotza? Ez du, beldurtuko da, negarrez hasiko da, ez du lorik egingo, hori gertatzen da, batzuetan temporadak ditugu, aurrak izan garenok, ni hilko naiz, edo ama hilko da, da negar, bueno, hor, interbentzio bat egin behar da. Baina bestela, prozesu normalean, da aurrak badutela, ez da? Sinistuta badutela, Mark Cortina dago hor jakintzu handi bat esaten dutena. Guk ez dakigu, aurra dakite. Bakarrik utzi behar dugu, beraiei hitz egiten da entzuteko hori. Da, hor, deskantzu pixkat eman dizu edala, bueltatzen naiz alde honetara. Galdetu nahi dizuet, erkuden igual, zuri, eta gero maider nahi baduzu, eta zuek ere nahi baduzu hitzartu, ez da? Zuek adibidez, etxian aran hilzanean, heriotzaz hitz egin behar zenuten? Edo, hitz egin esango dut, aur batek galderak ekarri alzituen. Batzuetan batzuk isilago gara, beste batzu berbaldunago. Zuek nola bizi izan zenuten aur baten galdera hori edo jakin nahi hori edo kuriosidade hori, minarekin lotuta kasu horretan, baina kuriositatea ere bai, ezta? Biak nola bizi zenuten zuek? Bai, bueno, hori guk azkenean heriotza gure etxean sartu zen, orduan gai hori bai tratatu beharra zegoen, ez? Baina, bueno, oso era naturalean pasatu zen dena, ezakit bazkenean aranen agurra saioa gurekin egon zen, bere aizpa agurtu zuen, bere gorputza ikusi zuen, da etzen inongo ez dakit zela esan, ez? Olaxe da, ez? Bizitza hola da, eta ezakit, gerora, berak ekartzen zituen galdera horiek, poliki-poliki erantzuten egia da, beldur zarela, ez, zela jasoko duen, ondo ingoz hori beldurrak eukiko dituen berak, baina, bazkenean zu, lasaitasunetik, ez balduzun moduan, azkenean guretzako, momentu zaiak izan dira, ez? Eta,
apurtuta ikusi gaitu, baina, gero bera babesten, da bera, ez, da aurre egiten, bizitzari aurre egiten, baita orduan, berak galderak ekartzen zituenean, momentuan alba genuen erantzuten genituen, eta ez baginen gai, horri aurre egiteko, berandutxuago hitz egiten genuen horri buruz. Baina, era natural baten joan da, dena, zakit. Zuek giroa eman zenioten behintzat hitz egiteko, galdetzeko. Hori izumatzen zenuten, saioa galderak egiten zituela. Ez zuela pentsatzen, ostra, hemen ez dago giro. Ez, bai, berak behar hori sentitu duenean, galdetu du, eta, 6 urte pasa dira, bere kontzientzia maila, ez, aldatzen dijoa, eta bere galderak ere. Eta, momentuan, erantzuten. Eta egonda momenturen baten, berak botatako galderarekin zuek ikasi duzuena zerbait? Ola, ez adena, zakit, zaizuen momentuan, seguro baiet, ez? Azkenean, azkenean galdera horiek zuri ere zer mugitzen dizute, ez? Eta zuk baita lanketa txiki bat momentuan edo ondoren egin barra daukazu. Orduan, ikasten duzu. Azkenean, eragina, ez? Ume baten galderakin, batzuetan ezin esan duzunean, ez? Ezin dut erantzun, geroago pentsatuko eta geroago erantzungo izot. Hori iritzi zait oso zona. Eta gero, venga, eraiki dut zerbait. Ederra, eskerrik asko, zuk Maider ez dakit. Nahi iruditzen zaitu umiak diala naturalak eta gardenak, ez? Eta oi dakatela ona eta oso txikitatik, ez? Gero urteetan, azten geha blokeatzen eta horrelako gauza gertatzen zaizkigu, ez? Orduan hoi ere aprobetxatu behar dela oso txikitatik, ez? Gaina gaur egun ikasegoeretan eta proiektuka eta lanean gabiltzan honetan eta ikasleen interesetatik abiatzen gehan honetan, ez? Momentu askotan izan daiteke ikasleen interesa etxeko landarea hilinda. Eta horri heldu hasi horrekin, ez? Orduan, naturaltasun hori aprobetxatu behar da, eta iruditzen zaiz zor diegula guk ere naturaltasun berdina, ez? Eta, hemen esan dan bezala, momentuan ez badakazu erantzunik, esan besteik ez dago. Oaintxe ez dakat erantzunik, ez? Eta jazta, egin gabe inungo dramarik, eta jazta, netzako hola izan behar du. Oraintxe gogoan dut, Antzuolako eskolan adibidez, anekdota bat kontatu zuten, genbiltzan hilerriaren inguruan parte hartze prozesu bat, esaten zuten. Aurrek ekartzen badute galdera, landuko dugu, ez badute ekartzen, ez dugu landuko, ez da, hilerriaren gaia. Da, ala nolan ez dut lusatuko, landu zuten. Eta momentu baten, orduan, eriotza, ez da, txikiak ziren 4 urteko gela zan, eta orduan, gai bat agertu zan. Elkarren artean da ziren ados jartzen, zer gai horri buruz, Orduan hartu zuten, eta goazen nagusien gelara, nagusiak landu dute magia, edo, jakingo du uste duzala hilda gero ia bizitzara etorriko dan, ez? Orduan, irakasleak esan beharrean, ez da ezin da, hilda da ego, eta akabo 4 urte zituzten orduan, joan ziren, enaiz goratzen, 8 urteko gelara edo magia landuta. Orduan, magiarekin biziko dan. Beraiek zerbait gehiago jakingo dute. Orduan, gela guzti hartu, eta beste gelara, ez da, gu gato zalantza batekin. Orduan, denak eseri, gure zalantza da, ez dakizer, eta orduan, beste, 8 urtekoak, badakite irreversiblea dela, eta orduan, haiek azaldu bestiei, ez. Orduan, denak gogoeta egin zuten, eta buelta, jarraitu zuten beraiekin. Orduan, zuek erabiltzen dituzuen, zuen baliabideekin egiten dituzue magiak, ez? Zeda, bakarrik gogoratzea aldugula, ez da? Pertsonok garela eriotzaren aurrean kokatu beldurri gabe, ez? Da, orduan, zuek hezkuntza komunitate bezala hori, lasaitasun hori hartzen duzuenean, egingo duzue magia. Magia bizitzari ateak irikitzeko beldurraren aurrian, ez da? Bai.
beste gai bat ekarriko ze denbora dago, bueno, ondo zaudete, bestela esan, bai, denbora salto ingot, ez dut hitz egingo gaiari buruz hitz egitea eta kuriosidadea eta horri buruz, bueltaktuko naz doluaren inguruan, doluaren pedagogiara, ezta? Doluaren pedagogian hitz egin duzue bide horri, protokoloi buruz, hitz egin duzue nola agurrak egin ziren eta denbora, askotan agertutako galdera bada, noiz arte oroitu, bide horrietan edo protokoloetan ere hori pixkat iztea komeni da, ezta? Ekintza bat egiten denean, oroi maitasuna adierazteko ekintza bat egiten denean, ekintza horrek bukaera bat izan behar du, bestela ezin dugu, parkatu hemenago atze egiten, denbora bat izan behar du. Hor zuek bizi izan dakotik eta gogoetakotik, ze denbora edo nola ikusten duzu denboraren doluan, ume bat, adibidez, ume bat hildanean, zema denbora ikusten duzue? Bueno, gu polena aurte, izten nahi gea orain, beste saio bat daukagu bideginekin orain azaroan, eta saio horren helburua da, pixka bat itxiera egitea, bere momentuan gelan eta itxiera horiek egintzian, jasozean bere gauzak, eman zitzaizkien gurasoei, mantala, dena ez, hoi dena momentuan egintzan, baina, itxiera hori, orain lantzen ari gara bideginekin, azaroan orain dugu saio bat, eta hor jasoko ditugu pixka bat pautak, nola egin ez, itxiera ofizial hori. Hor, Erkudeneri, zuek nola bizi izan duzue prozesu hori, denboraren prozesu hori? Ezakit nik uste naturaltasunez, lehenengo egunetan, lehenengo urtean, kurso bukaeran adibidez itxiera bat egin zen, aranen gelakoek urtean zehar beraiekin euki zituzten gauzak gure etxera ekarri zituzten, da hor itxiera bat eman zen. Eta gero ezakit, urtez urte pixkat ez da ez errola estipulauta, zait hori bizkotxoarena, guk hori ez daizu, hasieratik eraman genuen, da urten ja LH esain daude, azkena izango da, eta hortxe baita hori ez, jazta bizitza aurrera doa, eta beste bide bat egingo dute ez, beraiek. Eta, hortxe ez, itxiera bat egongo da. Hor, adibidez, zuek bizkotxoarena zuen gandik irtetzen edo zuek nahi zen duten, zuek ere ematen eraikuntza bada, ez da? Zuek eta eskolaren artean, eta gero ja zikloa bukatzen denean, gela banatuko danez, ia hor naturalki... Esan nahi dut, hori naturalki egingo den zeo zer izango da, ez? Gure kasuan, protokoloak diseinatzen aritu ginean, hori izan puntutako bat ere, ez? Nola oroitu. Eta bai jasota daukagu, pixka bat familia eta eskolak adostu beharreko gauza bat izan behar duela, batzuk igual ez dutelako nahi agur kolektibo bat egin ere, eta hori ere errespetatu behar da. Ez da kasu guztietan agur kolektibo bat egin behar, familiekin adostu beharreko gauza bat izan behar du, hori da guk jasota daukaguna, eta gure kasuan ere, batzordean bai esaten gendun, ez? Leheneren globo urdina, HH-ko 5 urteko gelan bukatu utzat, edo behintzat eman zan, hor bai zalantza izan genuen, ez? LH-era pasa, ez? Horrela egin genuen, edo horrela egin zan modu natural batean, baina, gero bai ikusi genuen, iaz egin genuenean porrotxen intxaurrondoaren lanketan, marrazkian hor agertu zala berriro globoa, ez? Eta hor zalantza sortu zitzaigun noiz arte egin behar hori, ez? Guk behintzat jasota daukaguna da familiarekin adostu behar dela urtez urte pixka bat nola bai
kasu honetan hildakoaren gelakide horiekin, eta baita ere aizpa edo anaia edo beste gelakidekin ere. Familiakin adostea. Bai. Gure eskolaren kasuan umetxoa hil zanean, bai dekot gogoan agur kolektibo baten jakola, justo izan zen konfinamentu sasoia, orduen bai bere gelakideak joan alziren, familia gonbidatu zen, ez dakitzen betemporara izan zen, handik hilabete ingurure edo izan zen agur hori, eta ez dakit, igual familiak berak esan beharko dau, nahikoa izan zen hilabete baten agurra eitea, edo ez dakit nik hori protokolo baten zehaztuta egon behar dan, nos izan behar dan agurra, ez da. Hori gertatu zenean, zuek gogoeta hori egin gabe zen eukaten, ez da? Eskola bezala, orduan landu gabe zen eukaten. Eskola bezala izin zen improvisetan joan, improvisazioa izan zen, bai. Bai, gerora etorriko dala, ez da, pentsatzea eta nola egin, eta baina garai horretan izan zen alzen moduan egitea. Hori, alzen moduan, ez geunkolako materialik, ez geunkolako protokolorik, konfinamentu sasoia zan bebai, orduen ondo inzan, esan egin ondo zehaztut egon behar dan protokoloan, ez dakit erantzuten. Eraikuntza bat, ez, behar dala horretan. Beste gai batera saltatuko naiz baliabideak aipatu dituzue. Maiderrek argi utzi du egoera zein dan eta baliabide sinistuta gaude Ilargi elkartetik esandakoa. Hezkuntza komunitateko profesionaluk gai honetan kokatzen zaretenean ez duzuela behar izango kanpoko laguntzarik. Zeuen arteko, normalean beti zeuen artean, hau nola egin duzu edo adibideak eta hartzean ikui izango dela, bai doluan eta baita heriotzaren pedagogia egunerokotasunean. Gertatzen dena da, dolu handi bat, heriotza handi bat gertatzen denean, ume bat denean, trauma handi bat gertatu aldanean, hor psikologen laguntza behar izango duzuela, ezta? Eta hor dator, gaur egunera etorrita laguntza guztia behar duzu, eraikuntza baten jarri beharko zinatekie. Ez, zerotik, 50 gutxienez pasatzea. Denbora gutxian pasatu alzaretela, orain txartu ditugun adibidetatik, baina baliabideak behar direla. Galdera da, baliabidetan zer eskatuko zenukete? Zuek egin duzue bidea, ala moduz, ara eta ona, baina zer ideal baten, nola imaginatzen duzue ikastetxe batek, esaten badu, goazen ikastetxe bezala gure kurrikulunean txertatzen noski protokoloak edo bide horriak, heriotza bat gertatzen bada ez improvisatu beharra izateko, eta egunerokotasuneko ideiak, nola egin. Zer beharko zenukete? Zer bota duzue faltan? Igual lehenengo eta behin, ezakit unibertsitate mailan magisteritza ikasten ari diren edo pedagogia ikasten ari direnak zelanketa egiten duten ez jakintasunetik, ezakit lantzen duten gaia edo ez, baina hor bai interesgarri izango zen gaia lantzea, eta gero hezkuntza sailari eskatu ere baliabide gehiago, formakuntzak eta berritzegunetatik ere asistentzi bat bai bullying protokoloetan eta bizikidetzako kasuetan dauzkagun bezala heriotzaren gaia lantzeko ere baliabideak izatea, ez? Azkenen gertatzen zaigunean umezurtz, Ainorgan gertatu zen bezala, edo guri ere gertatu zitzaigun bezala, umezurtz sentitzen zea, eta dauzkazun baliabide horietatik tira egiten duzu almoduan eramateko. Baina, baliabideak berritzegunetatik eta hezkuntza sailari bai eskatu nik uste altzaizkiola gai hau ere lehen lerrora ekartzeko. Ni gehituko nuke jarraipena, ez?
ze guk jaso genuen gauza bakarra izan zen, berritzegunetikan saio bat, formakuntza saio bat, polil eta igual 2 astetara. Bertan transmititu zitzaizkigun eduki eta baliabideetan gelan lantzeko zian 2000 urtekoak. Orduan ulertzen dut ere berritzegunetan utxune hori ere badagoela. Bertan daudenek ere ez dituztela nahikoa baliabide edo formakuntza ere, gero guri ere trasladatzeko. Eta gero jarraipena, azkenian gela batean ume gutxiago dago, eta guk jaso genuen hezkuntza sailaren deia, esateko sailburua joango zala tanatoriora. Osea, ya está. Por supuesto, esan genion ez azaltzekoan. Eta gero berarekin bildu ginen personalki eta azaldu genion zeintzan egoera eta zertan sentitze ginen umezurtzez. Alde batetikan psikologoak aipatu dira, psikologoak komunidade guztiantzat, bai umen jarraipena egiteko, bai heldu ona, ez? Eta gero hori kontutan eukitzea zegoera emandan, eta agian gela horietan sartu berdiala ja 2 irakasleta ez bat, momentu konkretu batian, ez? Umen jarraipena egiteko, zeguk hori adibidez bai nabaritu genuela, ez? Zorionez gela txikia zan, 14 zian, 13 gehatu zan taldea, eta egia da gero, pusan jarrerak, eta dena ateitezala, esan nahi dut, umeak ostientezian poletzegola ja, eta poletzala etortzen aste artean, asteazkenean, ostegunian, ostiralian. Ez? Orduan hor ere esku hartze bat umeekin ere, faltan bota gendun, ze azkenean, lehen hemen esan dan bezala ez, irakaslea gea, ez gea profesionalak denian. Ez? Orduan, bueno, pues, hortan ere, bastante hankamotz. Gehitu duen. Esateko, gu bideo honetan hasi garenean animau gara, benga ingo dugu bide hau, baina nondik hasiko gara noragoaz, non dauz baliabideak orduen izinde apurtxo bat, entera hona zantzuolan lantzen dala, antzuolaragoaz apurtxu bet, ilargi elkarteari bebai informazioa eskatu nora joan algara, baina apurtxu bet ez dakizule nora joan, ez da? Ez daubelako ezer ez eskuntzatik, apurtxu bet bakarrik bide honetan, eta geuk topau behar nora joan algaren laguntza eskatzen. Ez da usare bat edo hori. Esan duzunean, gelara joan behar dan irakasleak beste babes bat izateko, hor izan beharko zan zuen komunitateko beste irakasle bat, ala nola beste utzune bat beteta, ala kanpoko apoio bat posible da. Nik gehitu ingo nituzke. Esanet, barruan daudenak mugituta ez. Osea, gehitu baliabideak. Gehitu. Baina ez beste gela baten eta hango bat, esan nahi dut, ez ezagun bat sartu alda? Ez. Osea, gero igual hori utzi berda eskolaren antolaketaren baitan, baino ezakit, ez? Ordu batzuk eskaini behar dira. Ez, eta igual, gertuna dagoena talde hortatik, izan tutorea, izan musikako irakaslea, izan inglesekoa, pues igual ordu batzuk liberatu bertzaizkio, gela horretan bestelako apoio batzuk egiteko, ez? Orduan hezkuntza saila, bidali berko du beste pertsona bat, horrekiten ez duen inglesa momentu horretan egiteko, ez? Baliabidea behar dira dolu hori sostengatzeko. Orduan behar da zuek antolaketa, barne antolaketa bat. Bueno, pues nik uste azkenean beharrak hori, altxarazten dizula burua eta azkenean suerte handia daukagula, atea jo eta ateak irikite izkigutelako, ez? Baina, claro, iruditzen zait hezkuntza sailaren obligazioa dela. Ez norberaren borondate onaren araberakoa. Hor gero beti zalantza... Emozio guztiak atetzen egin, ez? Bai. Emozio guztiak jasotzeko... Tristura, serria... Prest gaude emozio guztiak jasotzeko, ez garen kalartuko, bai. Bai, betiko zalantza da, ez da, ilargi elkartetik ere, ez dakizu, zerrein dugu, ekintza politiko bat, eta ekin atia jo, nik kulturan ezagutu dut hori, eta
flipatu egiten duzu, zergatik, zema behar flipatu esaten dudan. Nola, gauza evidenteak ere ez datosan. Orduan, da, bueno, saiatuko gara betik, ez? Kontzientziak bizten, ez da? Eta osasun gintzan ere kontzientzia bizten, da gero esan, baina hau ez da normal, eskatu behar duguna da baliabideak izatea. Osa, bai, kontzientzia biztu behar dugu, zen magia egiten dugu, eta egiten duzue, osa, kokatzen garenean, baina baliabidea behar dira. Orduan, ekintza politikoa ere behar da, baliabide horiek hori itxeko, ez da, eskatzeko. Amaitzeko, amaitu da. Amaiketa erdiak dira. Orduan, lehenik eta behin, eskerrik asko Laurori, eta eskerrik asko batez be, hemen alde honetan egon zareten hori, lan emozionala egitearren, eskerrik asko Laurori, bai. Zuen hitza hartuko dut esanez posible dala, zaila dala, baliabiderik ez dagoela, baina baliabide apurrak daudenak eta holan eskatuakin ere egiten dala, kriston ahalmena dauko zuela, irakasleok eta hezkuntza komunitateok, bai guraso elkarteetakoak eta baita zuzendaritzakoak, kriston kapazitatea dauko zuela, bakarrik gogoratu egin behar dugula, eta alkarri babesa eman, seriotzaren aurrean talde bezala kokatu behar gara, bakarrik ez dugu hitz egin nahi, dekretu bat dago, enteratu ginean horre flipatu egin genuen, filosofiako irakaslea bidaltzen dituzte eriotzaz hitz egitera ez dakizen mailatara, dekretu horrek. Ez da posible. Osea, bakarrik, irakasle bat gainera gazteak dira, ez daukate formaziorik, eta beraie bakarri doaz filosofia ematera, segurutik urtero leku ezberdinetan, eta eriotza tokatzen zaie lantzea. Beira ze olakotan. Baina deia hartuta dala posible dala. Orduan hori esan nahi dizuet. Eskerrik asko zuei Laurori, eta eskerrik asko denoi, eta batez ere hezkuntzan zabiltzaten hoi, magia egiten duzuelako gai guztiekin, baina gai honekin ere egiteko kapazitate guztia daukazuelako. Así que eskerrik asko, bai?
Egun on danoi, egun on eta ongi etorri, eta eskerrik asko gonbitea luzatzeagatik. Gehiago gara elkartearen, bideoklipa ikusi duzue, ilargi elkartearen gehiago gara, eta gogorarazi besterik ez, Bizipoza elkartea, 38 elkartek osatzen dugula, eta elkarte bakoitzaren bideoak eta historia eta kontakizunak biltzen dituela web orriak eta eskuragarri dituzuela ikusi nahi izatera. Hau esan da, eskerrik asko goizean parte hartu duzuen boskoteari, ni ere banabil irakaskuntzan eta egia esan izlari eta komunikatzaile bikainak izateaz gain, balore eta tresna deixente jaso ditut nik ere. Orduan eta gehiago jakin, orduan eta gehiago daukagula ikasteko hartzen gara, eta gaur nire kasuan behintzate halako zerbait izan da. Beraz eskerrik asko. Orain arituko naiz akulu lanetan edo moderatzaile bezala, bai, pixka bat hor soka dantza egin nahiko genuke guk ere, esku artean hartu zinta batzuk eta korapilatu eta eraberean askatzen ahaleginduko gara. Eta deitu ingo ditut, nire aldamenean hartuko ditudan 4 elkartetako partaideak. Zatozte, beraz, Julene Ilarramendi, Inurri elkartetik. Nekane Lekuona, Aspanogi elkartetik. Jone Ojea, Txatxilipurdi elkartetik. Eta Bea Seber Naizen elkartetik. Eskerrik asko eta ongi etorri. Alorrez berdinetan lanean ari diren 4 elkarte gonbidatu ditugu, gaur mai inguru edo tertulia honetara. Aurren heriotzari edo aurren inguruan, gertatzen diren heriotzen inguruan aritu nahi dugu. Heriotzaren aurrean nola jokatu, nola landu, heriotzaz hitz egiteko moduak nola sortu, hori guztiaz aritu nahiko genuke gaurko 4 emakume hauekin. Heriotzaren pedagogiak elkartetan nola lagundu dezakeen, zer nolako zailtasuna dituzten eta aurrera begira zein aukera sortu daitezkeen hausnartzen. Ahaleginduko gara. Eta Julenekin hasiko naiz Inurri elkartearen aurkezpen txiki bat. Eginez, Inurri elkartea Julenek berak eta Miren Kuerdok sortua da. Ez da sortu zaharra, dozena erdi urteko ibilbidea ez du oraindik ere, premia batetik sortu zen, ikuspegi feminista eta eraldatzaile bat dute ardatz, minbiziari buruzko divulgazioa, formazioa eta akonpainamentua eskaintzen dute, eta gaia sozialki normalizatzeko helburua dute oinarrian, eta hauek ere zaintzan eta ekintza parte hartzaileetan jartzen dute burua eta gorputza. Bigarren lekuan, Aspanogitik Nekane, Aspanogi Gipuzkoako aurremen bizidunen gurasoen elkartea da, duela 30 bat urte sortua, hasiera hartan 4 familiren ekimenez sortua, eta familiei behar duten arreta eskaintzea du xede Aspanogik izan ospitalean, eta baita handik kanpora ere, elkartasun ekintzak, informazioa, hitzaldiak, elkartzaintzea, hori dute ardatz. Txatxilipurdi elkartetik Jone, Arrasateko Euskara elkartea da. Txatxilipurdi 54 pertsonez osatutako lantalde profesionala dute, eta saile hauek, haur saila, gazte saila, kultura saila, guraso saila, berramesten saila eta koordinazio orokorra. Nerabe eta familiekin aisialdi hezitzaile euskalduna lantzen dute eta bizitzarako behar dituzten balore zein gaitasunak garatzen laguntzen dihardute. Euskaltzaletasuna, feminismoa, natura, aniztasuna, autonomia, hezkuntza ez formaletik egiten dute lan. Eta 4. adiskidea naizen elkartetik, Bea, 8 familiren abia puntua izan zen, elkarte hau ere, Espainia mailan Krisalis elkartea zegoen, eta gaur egun Hego Euskal Herrian dihardu lanean naizen elkarteak, transexual,
adingabeen familiei laguntza, trebakuntza, orientazioa eskaintzea da euren xedea, euren eskubideen berri ematea, transexualitatea despatologizatzea, formazioak ematea eta familien artean sareak sortzea. Lan handia egiten dute hauek ere, beste 3 elkarterekin batera zalantzarik gabe. Ekin dezaiogun hitzartzei eta lehenengo galdera edo heldulekua luzatuko dizuet, zuen aurkezpenean sartu nezakeen, eta uste dut denetan etorri zaidala hitz bat, baina espreski utzi dudala hasiera emateko, eta da lehen ere goizeko lehenengo tandan aipatu dena ez da tabuak. Tabua hitza, ez dakit bera ere zote den aski tabu. Eta hortik nire lehenengo galderatxoa, heriotza tabua ote den edo zergatik sortu zen zuen elkarteak sortzeko premia heriotzari loturik. Ni hasten naiz. Inurri oso tabu handi batetik sortzen da. Nera ama duela 6 urte hiltzala bularreko minbizi metastasikoaz. Egia da nera amak, prozesu luze bat izan duela, 10 urtez egonda gaixo. Nik 10 urte nezkanetik eta nire ezpak 8 ginezkanera, eta egia da minbizia gure etxan ez dela tabua izan. Oso hasieratik ez, nera amak ia galdu zuen, bularra ere galdu zuen, eta oso umoretik eta ez, beti egia kontatzen esan digudana, eta egia da prozesu hori nahiko ondora eman dugu, baina egia da, ez, minbizi metastasiko bat edukita eta jakindan erama momenturen batean, hile egingo zara, ze estadistikako hola diote ez, gure etxean tabua izan da. Tabua izan da azkeneko arnasara arte. Nera amak azkeneko arnasa eman eta gero ere tabua zan. Eta hor ni oso galduta sentitu nintzala, egia daia 20 urten euskal lanera mailtzanean, ez nuen inoiz eriotzarik pasa nire txan, nire txakurra ere bizirik zegoen esanet ez zinolako eriotzarik ez, eta gehien maite dezun pertsona hil egiten da, eta ez dakizu nola jokatu. Nik esango nuke, nire prozesuan, ez bizteko prozesuan, gaiaz gutxi hitz egin dutela eta banukala beharra ontaz hitz egiteko. Egia esan da inurri sortu nuen oso nahi gabe. Zen niretzat garrantzitsua zen ere dolu prozesuak aurrera jarraitzeko, nera hemen egotea, eta gaur ere nera marataz hitz egiten ari naiz ez, eta niretzat hori da benetan ez, laguntzen ditena, baina bai tabu oso handi batetik hasitako bidea da. Bai, tabu izaten jarraitzen du. Minbizia berez tabua da, sortzen duen bilurragatik, eta eriotza oraindik gehiago ez. Beti ihesbideak topatu nahi ditugu, atzean utzi ez tokatzea, igual ez baita aipatzen eriotza, igual ez da tokatuko ez, horrela jokatzen dugu askotan, aspano egin presente izan behar dugu. Aur minbizia eta nera minbizia portzentai altu batean sendatzen da, 185. Eta 115 eriotzean amaitzen da, ez? Eta operaz hitz egin behar da eriotzaz, gure ustez, aspanogin. Eta gainera aspanogiko kide jarritzen dute izaten baitare seme-ala bat hiltzaien guraso eta familiak, ez? Gure errealitatearen barne daude, aspanogiren historiaren parte dira. Gaur adibidez, hemen daukagu, ez? Heleneren amatxo Amaia, Xareren aita, daukagu Aritz, baita daukagu Laiaren ama, Aloina, ez? Eta, ez? Behar ditugu elkartean, ez? Eta guk ere bai komunitateari esan nahi dugu, ez? Eriotza hitz egin behar dela. Nahiz eta bizitzapera egon handia, beste batzuk hor daudela, ez? Eta helburu horrekin ere bai lanketan gaude, poliki, bai elkarte hasi zenean tabu handia zen. Bildur asko, ez? 4 guraso sortu zuten, gurasoak ere beti dute presente eriotza. Diagnostiko ematen zaien unetikan, minbizia berdin eriotza egiten da. Eta prozesu guztian zehar, daude gora bera asko, eta hor guraso gehienak ez, hor daude pentsatzen ez. Nire semea alaba hilko da momenturen batean edo. Batzuk igual asiatikan ez, esaten zaio ez dagoela tratamendurik, eta eriotzen amaituko dela. Oraindik gabeziak daude, hor gu jabetzen gabeziak daudela ez. Eta, baina espero egin behintzat, komunitarioki hasi gara ez, zuaitz bat landatu dugu, porrotxek emandako gereziondoa, azten ari da, eta gereziondo horretan ere bai, hildiren piratak gaude ez. Eta hasi gara behintzat, omen zen urtero, hildiren ume horiek ez. Izena jartzen, bihotza batzu jartzen dugu gerezio horren aldamenean, brain izenekin, eta gurasoa gonbiatzen ditugu, eta elkarteko familiak eta osasun arlokoak ere bai. Tabuak hautsi nahi ditugu.
Apa, eguardion. Ni Txatxilipurdi elkartetik nator, eta, gure elkartea ondo aurkeztu duzun moduan, aixialdi ezitzaian kokatzen da, hezkuntza ez formalian. Orduan horrek, bai emuten duzkula igual marko zabalau bat, ez? Eta ardura zabalau bat bebai. Azkenean, aurkezpenean aurkeztu dituzun, balixo ezberdin guzti horreitan, ez? Aditu eta aritu izaten saiatzen gara, edo bai ez, aritu behintzat bai. Eta, proposamen hau heldu zanean gurera, ez? Blokeo moduko bat eduki gendun. Ze gisa da, gai asko lantzen ditugun arren, ez? Nahitxa ez egunerokotasunean daukoganak, apur bat lehengo mai inguruan eskoletan, ez? Esaten zan moduan, beta horreko pila bat eduki behar ditugula, horren konstiente gara eta saiatzen gara gube, baina eriotzana heldu zanean proposamen hau blokeauen ginen, esan gendun, zelan joango gara, ez? Mai inguru batera, holtza baten gainera hitz egitera lantzen ez dugun gai baten inguruan, ez? Eta horren ostian buelta bat emun gutzen, eta esan gabon, pixkat zaurgarritasun hori erakustera befan geike ez, eta zure galderari zuzenki erantzunez, momentu hortako blokeo horrek tabu baten islada da ez, eta bai uste dugu, naiz gauzatxo batzuk itxen ditugun, espero gero tartia aukitxea ez, itxen dugun horrei betartia muteko, tabu bat da gure elkartean, ze ez etorri gure izetia eta sistematizatuta ez eukitziak, ez, lotxapunto hori sentitziak, beldurra min hori sentitziak, azkenean tabu bilakatzen dau, eta ez daukugu landuta zehozegatik, ez, orduan, hortxe, bai. Kaixo, begira, eriotza berez tabua bada, pentsa suizidioa, ez? Gure kasuan, gure elkartean, eriotzarekin dakagun lotura agian ez da hain zuzenekoa, ez, zeharkakoa da eta beti da suizidioarena, ez? Orduan badoka nabardura hori. Orduan, alako egoera, transexualitate egoera bat topatzen dozunean etxean, ez? Pixka bat ikartzen hasten zara, edo ikasten hasten zagaiaren inguruan, eta berehala etortzen zaizkizu kopuruak, pertsona transexualen 40% inguru bere buruaz beste egiten saiatuko dela, batzuek lortuko dute. Orduan, nekanek ere aipatu duen bezala, beti pentsatzen duzu, nerea izango da, ez da izango, orduan beti dago beldur hori, eta gainero, elkartean izan dugu, 2018ko otsailaren 15ean Ekailer Zundik egin zuen bere buruaz beste, eta horrek ere mugitu gintuen elkarte bezala, orduan presente daukagu eta saiatzen gara bere leku emoten, eriotzari, suizidioari zehazki, baina konturatzen gara, tabua dela, beldurra ematen duela, eta beti iristen garela tentu handiz, presente daukagu beste modu batean ere duela oso gutxi beste saiakera larri bat eduki dugu, noizean behin gertatzen da, orduan, bai, bada tabua eta gaina nabardura horrekin, gaina suizidioa baldin bada, gehiago uste dut. Ados, agian gero tarterik izango banu heldu nahiko nioke beldurra hitzari ere. Uste dudalako batzuetan buruaz beste egiten saiatzen den batek lortzen ez duenean, urgeratzen dela mamu bat, bai beregan segurasko eta aldamenekoengan. Eta uste dute, hau esperientzia propiotik diot, minbizia pasaduen alaba bat sendatzen zaizun arren, bildur hori ez zaizula sekula ez da, nik beti epatzen du gure etxean 6 garela ez da, 2 ama, 3 alaba eta beldurra ez da. Orduan, albo adin badut gero helduko diot beldurrari. Hala ere, pixka bate, orden bate jarraitzearen, jakin nahiko nuke zuen elkarteetan eriotza zuzenean, naiz zeharka oso gertukoa ez izan arren egoera etortzen denean, zuen gana, bote daukazuen, hori ez da, jarraibiderik, bote daukazuen eriotzaren pedagogian aski landua eta aski hausnartua den protokolorea.
guk beti esaten dugu inurri nahiko informala dala ez, nahiko bizipenetik joaten garala ez, eta horrela egiten dugu egia da geroz eta lanketa gehiago egiten ari gara, pues horrela ez, dakarrelako edo, gaia asko lantzen dugulako, baina, geroz eta gehiago landu behar dugun gai badala. Guk oso modu naturalean edo, nik usteet aldegun moduan ere egiten diogula aurre eriotzari. Azkenean egia da, inurri oso presente dago eriotza, udaran 7 inurri juntzaizkigu, eta inurri horietako asko 10 ziren. Eta, bereziki bat, Marta, guretzat oso berezia, ze azkenen egia da inurri tribu txiki badanez familia bihurtza da, eta ja ez da inurriko bat baizik eta zure lagun Marta hilda, eta Martak 2 ume dauzka, Aiurita izadi, eta hori, 3 eta 6 urteko umeak dira, eta Martak esatezian asko balio ziola, neri ikustea eta nik nola hitz egiten nuen nire amataz, ez? Beak ere bazeukala, ez? Gogori edo beak esaten du. Hil eta gero nahiko zuna da bere alabak, ez? Gogoraraztea. Eta eskatu zian, alabekin hitz egiteko orduan. Ni eta nire bikotea asteburu pasa joan ginen beraren etxera, horrela Marta eta bere bikotea asteburu pasare juntzian, eta umekin geratu ginen. Eta nire egon demora uzean pentsatzen, nola? Nola esango diet, edo nola hasiko naiz, igual ez gaia hitz egiten. Eta justo nire bikoteak ere minbizia pasadu, ondo dago, baina minbizia pasadu, eta hasi ginen kontatzen nola berak ile luze-luzea zeukan, eta ia galduzun, eta orduan hasi izan ume bate jo, eta beraiek daukat irakurrita xomorro lapurra, eta orduan, ai ama, xomorro lapurrak zenbat ile eduki behar duen, ez? Eta horrela hasi ginen, eta esan nien, jara sendatu zela, baina nik banuela ere, ez? Banera ama, hile egin zana, ez? Eta beraiek egia esan, naturaltasun osoz, esan zuten ere, bera ama ere bai, 3 eta 6 urteko ume batek, ulertzen duen bezala ez, baina bera amak hitz egin di heriotzaz, eta oso modu naturalean esan zuten, ama hiltzen ari zala ez, eta Marta hiltzan abuztuan, eta aurrak egon ziren, egieta moduko bat egin zan, eta 6 urteko aurrak hitz egin zun. Eta esan zun, munduko amarik onena zeukala, ez? Eta nik esan nion, Marta, lasai, beti gogoratuko diala azutaz, eta beste lagu gaudela hemen, ez? Gogorazteko orduan, inurriko lako gauzak egiten ditu, ez? Segurazki asko jakin gabez, baina, bihotzetik atera eta bintzat, guretzat gaia ez da tabua orduan, horri helduta. Gure kasuan, hemen daukate bai, nire lankidea Mari Jose, psikologa, eta biok osatzen dugu ez, lantalde hori. Eta heriotza bat ematen denean, guk orain arte bete egin dugu ez, akonpainamendu bat, ospitalen ezagutzen gea, momentu oso larri batean, baina bai erlazio harremana izaten dela oso gertukoa ez, eta bereikin bizitugu momentu honak eta txarrak. Eta batzuetan posible da hitz egitea minbizia, heriotzaz ikusten denean, ez? Ez dagoela sendabiderik, baina oso zaila izaten da baita ere familiekin, ez? Zati familie batzuek igual ez dute nahi, badakite, baina ez dute nahi esan, ez dute hitzetan jarri nahi, badirudi ez? Onartze hori zaila da, ez? Eta baita ere, ospitalen dauden beste familiak eralamenean daude baita ere prozesuan, orduan jakiteare bai, beste bat dagoela, igual hil egingo dena, ez, hor aitzen pixka bat ere bai, orduan pedagogia, baina individualagoa, ez, familiarekin, beti errespetatu momentua, espazioa eman, zati familie batzuek nahi dute bestatzuk ez dute nahi, ez, eta orduan bai. Eta gero ospitaleko eremua zari naizela, hor bai, esan osasun langilegoa, ez? Hasiera batean igualetzan gehiagitz egiten. Isilpean, norbait hiltzen zenean, danak isilik, danak hor, eta zan komoke, jazta ez? Eta orain, azken urtetan ikusi da, poliki, ikusten dugu, hil egin behar dela. Nola, erizain batek igual aletu, sartuko naiz gelara, zer esango diot, edo familiarekin nola izango da harremana, edo egingo diotikutuko diotola, aletuko dio zenbuz, edo ez? Eta pediatra onkologo baita ere, ez? Azkenen danak, garbitzaileak ere, bai, ez, entzertzen bali bada, hor pixkat nola hain, eta heriotza ematen denean, ez, ospitalean izan bali bada, sartuko naiz gelara, zein goiot, besarkatuko betez, eta haro ondoren, jungo naiz tanaturora, jungo naiz hiletara, eta askotan guri galetzen dut, ez, Mari Joritan, batez ere Mari Jori, nola ikusten duzu berena, ez, egin dezakegu. Baina behintzet heriotzaz hitz egiten da,
lehen otzan egiten, eta hor behintzat osasunean badakit zuek burrokatzen aizatela, baina poliki behintzat aipatzen da, eta bai beraiek esaten dute ez, pertsona gea, eta ez gaude formatuta, eta formazioa behar dute hortan, bai osasun arloan, ez? Azkenean, prozesuan zehar, zatik beti, egongo da momenturen bat, non umeren bat, minbiziarekin egoera zarrogarren eta eriotza gertzen liteke nozi momentuetan. Eta gero ondoren, bai. Zatik gero ospitaletorko da bisitan, bai. Ba, behitu, bisitan datozte, ez dakizenen gurasoak. Ba, onbergea, zer esan behar diogu, bisarka bat eman edo ez? Ez guzti hori. Eta gero hezkuntzan, nik oroitzapen daukat duela urte asko, Bergaran Arantzadi ikastolan, 16 urteko mutil bat hiltzan, beinat, eta bere lagunak xok batean zauden. Eta irakasleak ere bai, egiten nola landu. Eta Rosa bere amak, esan zean nekane, mesea eskatu behizut. Badakit ez ezula sekula eman hitzaldirik minbizari buruz ez dare. Baina eskatu berrizu mesedez hitz egitea, ze pasatu zuen beinatek, ze ondorio, eta lagunek ere bai, ez, pixkater espresatzea beraien, eta emozioak eta Rosan erekin juntzan itzali hori ematera, ez? Eta, bai ikastetxeekin askotan, harremana alimauko horretikan, igual horrek erresteizu, igual eskatzen dizute, badakigu hile egingo dela, igual zer egin dezakegu, igual horrek uspen bat izan dezakegu, edo ondoren baita, ez, igual Mari Jori galetzen dute, igual nola egingo dugu agur hori, nola ikusten duzu, gurasoi deituko diogu, edo, ez, baita ere, nola abordatu, gelakidei ze esango diegu, edo egingo dugu zerbait simbolikoa, zuaitz bat landatuko dugu edo ez, aukera ematen dizu. Eta hemen ez da aipatu, baina gure kasuan, minbize duten unbeten, ikastetxea referenta da, baina baita ere, etxez-etxeko eta ospitaleko irakasleak. Horren gure harremana izaten da askoz ere sendoagoa beraiekin. Eta beraiek ere ez diatortzen formatuta. Formatu egin bertzaie. Minbizia bai, gaixotasunak, baina baita ere eriotzien amaitu daitekela, ez? Eta barrute baita ere emozioetan askatu, eta, poliki-poliki lantalde basartzen ari geha, baina, nik ustenet, sare bat sortu behar dugula guztion artean, ez? Eta espane hori ikusten dut. Segizuke, Jone, baina iruditzen eta injustu horregatik dela garrantzitsuago izan ditzen den guztia, ez? Ez dadin suertatu ebera hortan guraso bat, alegia berak eman beharrak pauso, edo hain momentu zaurgarrian dagoenean, ez da bere izan beharra agian besteak kontsolatzeko premian dagoena, ez da? Justu horregatik da, egin behar dana, ez? Osasun langilegoak ere askotan zerbait dute egin, eta Marijok ere bai, Marijosek ematen baita ere igual, egin dezako guztion artean, kaxa batean, mezua jarri zuen emozioak, eta hor baita eriotza agertzen da, eta hor mapaintzek guzti hori ere bai, emozioiek ere lantzen dira, eta hori ere bai pedagogia da azkenean. Bale, apurtxo bat lehen komenta dutena berrartuz, ez? Guk zelan bizi zen dugun eriotzan gaia, edo oinarteko bizipenak zelan aurrera eruen ditugun, hasi ginen arakatzen pixkat, eta egisa da, kontzienteki eta inkontzienteki eriotzan gaia landu dugula, ez? Hor dau, eta ezin dugu ezabatu orduan, ez dauku pedagogia bat bere horretan, ez? Sistematizatua, baina hasi ginenean arakatzen, gauza pila bat, bilatxo bat inizen ditugu, ez? Asko egisa da, ez, geratu dala norberan fede honan, ez, ezitzaian eta lankide horren fede honan esku, zelabait, fede hona baino, ze fede hona danok dauko, baina igual esperientzia ero bere bizipenetatik inalizen dagoena, ez, inkontziente horretatik, momentuen, adibidez, igual ludoteketan, gaztetxokuetan, aurrera bedo familixekin esku hartzerakoan, bere esku jauzi da asko, ez, eta hortik aratau kontzienteki xau lan indogunean izendi asko aitzakixak hartuta. Zorionez ero zoritxarrez, egisa da ez jatkula tokau oso gertutik, igual elkartean, nibentzat dauketen ibilbidean, urtetxo batzu badie elkartean, ez jakutok hau oso gertutik, orduen lanketak izen die gehiago beste aitzaki batzuk medio, ez? Gube, lehen aipatu dan Pirritx Porrotx Marimototxen amaren intxaurrak ikuskizuna eta gero, landatu gendun intxaurrondo bat arrasateko hileta zibilak itxendien espazio baten, ekintza nahiko komunitarioa izan zen, arrasatear orontzat irekia, orduan, horbe, ez? Badaukogu espazio bat, hori txatxilipurritik sustatu zen, Palestinako azkenengo, ez, azkenengo zerbait esatiarren urtietako
sarraski, ez, horren ari dabe, indie lanketak ludoteketan, batzutan zuzenki, igual aurrak eskatuta, ez, galderak itxen dituztelako, eta bestalde batetik be, pixkat izen elkarte zein kontzientzia, zein, ez, zail horretako, lantaldietako kontzientzia horretatik. Gero bai, arrasaten dau, amai dolua izeneko elkarte bat, geixau doluan gaixa, baina, bueno, ez, eriotzakin motxilan doiena, eta, bueno, berakin be, batez be gababaltzan bueltan, bai ez, lehena edo zelan da, haitxatu da azaroak bateko domu santu eguna, bueno, bezperan, horbein izen ditugu ekintza konkretuak. Ordean, bueno, enaz geixa luzatuko, baina pixkat remarkatzea hori ez, hasi garenian harakatzen, bueno, zeharkatzen gaitxuenez, ebatu izen dotzau, baina asko geratu dala momentu puntualetan, ez? Falta jakula, hori, sistematizatzea edo pixkat elkarte osoko hausnarketa bat ematia. Gure kasuan, ekairen eriotza gertatu zenean, oraindik 3 urte bete gabe elkartea, ez ginen hainbeste garai horretan, eta fokoa ez genukan hor, ez? Orduan, batean gertatu zen, eta hausnartu gabe edo landu gabe genuen eriotzaren gaia, eta dana instintiboki egin genuen, urte hauetan, bestelako ibilbidea egin dugunik, hartatzen ditut familiak, horren arduraduna naiz, eta suizidologian gradu ondoa egin nuen, EH1 atera bezain laster, pixkat horretan, trebatzeko, eta uste dut hain ezberdin ez genukela egingo gaur egun, orduan, instintiboki atera zen, eta hain gaizki zen, akatz batzuk nik uste dut, agian gero aipatzeko parada egongo da, egin genituela, baina egia da ere, Ana eta Lasar ekairen gurasoak oso prest egon zirelako une oro aurpegi emoteko gaiaren inguruan hitz egiteko, horrek ere erraztu egin zuen dana, familien artean halako ekitaldi bat prestatu genuen, eta ekitaldi ireki bat izan zen, eta hor egon zen beste kontu garrantzitu bat izan zen komunikabideen kudeaketa. Halako eriotza nola baitan, ez da egite, zelan deitu, baina komunikabideetan asko agertu zen, edo komunikabidek interes handia zeukaten eta zelan kudeatu hori. Orduan lehen da bizi familiarekin hitz egin, ze punturaino nahi zuten eurek aurpila emon edo nahiago zuten beste norbaitek egitea euren ordez, eta une oro on ziren agertzeko prest, horrek erraztu egin zuen dena, egia da filtroa jarri behar izan genituela, eta ez ditut aipatuko, aipatuko dut, korreok oso gaizki egin zuen, oso zikin jokatu zuen, horrelako gauzak ere, zaietu ginen filtratzen batzuetan zen ondo atera filtro hori, baina erraztu zigula, kudeak eta eure preste hon zirela. Gerora, egon dira zaiakera larriak ingresoekin eta ondorio larriekin eta ez dute nahi izan agertu, hori ere errespetatu izan da, eta ez dute ere oihartzu mediatikorik nahi izan eta hori errespetatu izan da. Orduan, une horretan, zelan lotu ginen elkarte bezala babesa emoteko familiari pixka bat ikusgarri egiteko xede batekin, nolabait, esateko begira zer gerta daiteken ez baldin badugu gai hau ondo lantzen, eta xede bat zeukala, nolabait agerikoa egiteak. Eta gero lehengo mailan agertu den beste kontu bat agertu zitzaigun denboran, gu jarraitzen dugu gure ekitaldi orotan, urtero egiten dugun ekitaldian ekai aipatzen, jarraitzen dugu bere urtebetetze egunean oroigarri bat egiten, jarraitzen dugu horretan, baina egia da badagoela hor arrisku bat, eta hor agian ez dugu lanketa finarik egin, eta da ez bihurtzea, ez dakit zelan zan, ez bihurtzea eroi beste nerabeentzat, ez egitea erakargarria bide hori, orduan lanketa horretan ez ginen oso fin ibili. Gaur egun baditugu bi
bi ekintza gaiaren inguruan, suizidioaren inguruan, alde batetik EHUrekin hitzarmen bat daukagu, eta horri esker Alexander Muela eta Jon García Ormazak psikologa eta psikiatra suizidioaren gaian adituek banakako 8 saio eskaintzen dizkiete arriskuan dauden nerabeak izan ohi dira. Hor sartu izan dira pasaden urtean 8 gazte, aurten berritu dugu hitzarmena, beste 8 sartu ahal izango dira. Eurentzat ikerketa lan bat da, nola suizidio arriskua transexualitatearen lotura hori lantzeko, eta guretzako ideazio suizida 150ean jaisten du, orduan oso erabilgarria, eta beste alde batetik Alexanderrek bere borondatez egiten du hilean behin, gaina Gipuzkoatik Bizkaira joan da, hilean behin bilera bat arriskuan dauden seme-alabak dituzten familiekin, gurasoekin, pautak emoteko, partekatzeko bizitak, aste horietan bizi izan dutena, eta euren artean ere sarea egiteko, eta nik uste bi ekimen horiek oso garrantzitsuak izaten nahi direla. Ez da prebentzioa, zan nahi dut, parte hartzen duten, izan dute behintzat, edo saiakera, edo autolesioak, edo ideazioa, edo plana, edo orduan, ez da prebentzioa, eta horretaz aparte guk urtean birritan asteburu pasak egiten ditugu, familien artekoa, txikitsuak egoten dira begiralekin jolasean, ez dakit zer, nerabentzat egoten dira beste gai batzuen inguruko tailerrak, eta gurasoentzat hitzaldiak eta izaten ditugu, eta noizean behin beti eskatzen dute suizidioaren ingurukoa, eta nik uste dut 3 egin dugula, horren inguruan, prebentzio lanean gehiago, Bai, hor, ekairen aitak oraindik ere, ez da askotan sare sozialetan eta elkarrizketetan, beti dauka presente eta uste dut, beste batzuentzat motibagarri izan baino azkenean erreferenteak sortzen dihar duela eta ez iruditzen zait, garrantzitsu dela justu ontaz ere hitz egitea, erreferenteak behar direlako, ez da, norbere etxean tokatzen denean, nondik hasi ez dakegunean, heldulekoak eduki itzagun, ez, balen Antzolako eskola aipatu den bezala. Noiz hitz egin, noiz atera gaia mahai gainera, alegia, hemen ikusi ditugu, bapateko heriotzak, izan gaixotasun, edo morte subita bat, edo istripu bat, momentuan gertatu dena heriotza, zuen kasuan adibidez, Julen eta Nekane, normalean prozesu laburragoa edo luzeagoa, baina ez da bapatean gertatzen dena, minbiziaz ari garenean. Entzun izan dizu zuri, Julene, ama agurtu ez izanaren pena damua dagoeneko ez, landu duzulako eta badakizulako zer gertatu zen eta nola bizi duzun, baina ama bati ere entzun nion ez da, 16 urteko semearekin hitz egiteko aukera behin baina gehiagotan izan zuela, baina semeak ez ziola inoiz galdetzen eta orduan. Eta orain badabil ez da, autolatigazio etengabean ama hori ez da, zergatik ez zuen semea agurtu, eta zergatik ez zion gaia atera ez. Orduan, jakin nahiko nuke, noiz den momenturik baldin bada, klaberik ez da egongo noski, baina noiz erabakitzen den zuzenean hortaz hitz egitea. Hori, inoiz ez dago ez momentu bat eta batzutan, iristen danean iristen da ez, baina, bai, nik uste gaur ikusi dara ez, osea, txikitatik, landu berdan gauza bada, zeranak pasako gara hortik ez, gu badaukagu lema inurrin, hil arte bizi dela ez, bizi bai, baina hil ere egingo gara ez, orduan, egitan, gure ustez, askotan pasatzen da ez, igual elkartean, momentua ez, ja, dagoenean edo ja pasako danean ez, hasten da hitz egiten gaiaz guk ere, osea, zuek pixat imaginatzeko, medikuak esan zigun, baina, gure ama ez, ospitalean hiltzan, orain, beste modu batera ingo nuke, bai, baina, da, nola ez daukagun heriotzaren inguruko inungo lanketarik, pixkat ez tarritako bidea, eta, ospitala izan zen, eta
medikuak esan zigun, bueno, zuen amari ez, nitaren aizpari zure amai, ordua gatzez ezkio. Eta hor hasi ginean hitz egiten erama hile egin zan, testamenturik egin gabe, gu agurtu gabe, eta nik badakit gaineran erama, bueno, pues, aserra juntzala nik ustet ere mundu hontan etzulako egin nahi estetik, eta bestetik ere gure ez nola ongo ginango, eta guia, bueno, nire ezpak 18 eta niko gehi, osea ez ginala ere ez. Baina irutze zait nahi gabe ez, astegala oso azkeneko momentu hortan ez, eta ikusi eta inurrin orain ez, lanketa egiten dela asko zelenago ez, eta askotan ondo gaudenean igual ere hitz egiten badugu gaiaz, pues, erresago hitz egiten dugu ez. Ze azkenen eriotza bat oso ez, oso gertu dagonean, nola esango ez zure amari ez, egin behar duela adibidez erentzia bat, edo egin behar duela ez, igual aurretik ez, gaia lantzen badegu eta hitz egiten badegu horren inguruan, igual gero asko ze erresago izango da gaia hitz egitea, jakingo dugu benetan pertsona horrek nola nahi zuen ez, agurtu. Egia, agurren inguruan ere iruditzait oso beharrezkoa dela bai pertsona jundan hori ez oroitzeko eta baita gehatzen gehan guzti horiei ez. Bueno, pues, maitasun guzti hori erakusteko ez eta beharrezkoa dela pues, bizirauten jarraitzeko edo nahi bintzat horrek asko balio ditu orduan nire ustez bueno, txikitatik hasita eta gero gainera, bueno, egia da minbizia beti lotzen dela eriotzarekin eta hori ere ez da horrela askotan eta guk ere biziari nahi digu garantzia eman, baina, bueno, eriotza ez, eriotza geratuko da, agian minbizia duen pertson bat hilko da eta ez eriotza, osea ez minbizia, ez bezik eta beste gauza bat eta ez orduan, bueno, hitz egita eta gainera, ondo gaudenean ere, gauzak errexago hitz egiten dira orduan, hortik esango nukenik. Momentu egokirik, adina kontutan izan behar da, umearen adina, ez da berdina 5 urteko bat, 10 urteko bat, 16, 18, ez, eske, ulerme maila, guraso horrek nola bizi duen, beti ospitalean burrukatzen da, ez, bukera, beti, ez, itxarapenetik benga, guazen alan guztia, ez, eta gurasoa beti azken momentur arte, normalan bezala, itzen zera, ez, bizitzara, eta esatea zure sema alabari, ez, agurtu inbertzeala, hile egingo dela, naiz eta askotan, nire den kasuan, beraiek badakite. Ez zai esaten, baina beraiek jabetzen dira. Baina baita egiten dute babestu bere familia. Nola esan behar dio ama edo aita rei? Badakit hilingoa naizela. Ez? Eta ama hori, edo aita hori ez, haste malimadan egarrez, edo nahi arrebaketa ez, horren galdetzen dute batzutan. Baitare galdetzen dute. Hile egingo naiz, zuzenean galdetzen dute, eta begietara begira. Bai. Eta momentu hori nik badak zer dan, eta begietara begiratzen dezunean, eta hori galdetzen dezunean... Eske ez dakizu, gainez da askotan da, zen momentutan galdetzen dizun, hile egingo naiz, ez? Hasiera batean balima diagnostikoarekin amatxo, hile egingo naiz? Bueno, tratamendu ikusi beharko da, baina balima da, gauzak okertzen dihoaztela, beha jabetzen dela, hile egingo naiz, hori, eta nola erantzuten diozu? Ez? Hori da asko. Segurasko beti ere ez dute, ez da, nire kasuan 4 urteko ume bati buruzari naiz, segurasko gure ahotik ere ben baino gehiagotan entzuntzuelako. Bai. Eta ingurunean. Gaur egun ez da gogoratzen gai ateratzen dut, ez da gordatzen momentu hortaz, ez da. Bai gogoratzen da behin nola esan zidan, zuk negarrasko egiten dezunean izoriontxua naiz ez. Pentsa, negarrez gai bali maretzan, pentsa hor nola jarraitu nun, ez da. Ez dakidana hor bildurretik otezen galdera, bai, eriotzaren kontzientzia hori barneratua ote duten, bai, aski baliabide baoituzten hori dana, ez da, 15 urteko batek bai. Bai. Bueno, txikiak ere jabetzen dira gauza askotaz. Osea, askotan ikusten dugu ez, baino daude danan adi. Pertsona nola gauden, ez? Medikua nola torren, ez dakiz zer, danan. Eta igual batzutan ez dute, galetzen dute, baina, bueno, eske oso zaila da. Bai, Marijo saiatzen dela familiarekin ez lanketa hori egiten. Psikologo bezala, bueno, pixka bat galera hori ematen balima da, ez? Bueno, nola guraso batek esaten baina, eta nik horrelako kasu baten zer erantzun behar diot. Ez? Bueno, pixkat ikusi behar da, familia baira ere bai nolakoa da. Ez, eske horrez dago errezeta magikorik. Gomendatu dezakezu, baina ikusi behar dia hor gauza asko ere bai, ez? Eta gero anai arrebak balima daude ere bai, ez? Anai arrebak galdetzen balima dute. Horren ez, esan behar diozu. Ez? Zentzun dute bere ingurunean, eske, eta nerabeak dianean, sare sozialak. Balima da 15 urteko bat, eta lagun baten mezua jasotzen balima du, herrian komentatu dela aizu, esan diate, ez, pentsatu, hile ingo zela. Horren bai,
gauza horiek aldatuz dijoaztela eta guk Marijoketan nik komentatzen dugula, ez, adio merkala, ez, gauza horietara, eta bai beti gomendatu eta bai mardiela pixka bat, baino rezeta magikorik ez dago, ikusi behar da momentua, familie bakoitza, ez, ze momentutan aurkitzen dan, edo usten dan bizitzaran ez eta jakin ez da, gero zainketaringarrienare bai, ez, zainketaringarria jartzen batia martxan, horrek erresten du baita ere, ez, etxean agurtzeko aukera, edo lantzeko, ez, pixka guztiari, poliki-poliki, Donostiko ospitalean, badago lantalde bat hasi dira, pediatra badago, eta erizain bat, poliki-poliki hasi dira, baina handikan bide asko dago egiteko, eta esatea, familiek dakitenean ez dagoela, ez, tratamendu hurik, jakitea, ez, zainketaren garriak, eta horrek ere bai, ez, prestatzen jungo dia behintzat, ez, heriotzaren pedagogian eta beste gauza guztietan. Eta horrek errestuko du, ez, baina eske beti ere bai hor bizitza, eta beti eta, guazen burrukatzea, ez, baina eske batzuetan ez dago horre, nik esaten eskoletan, medikuntza ez da matematika, ez da saktoa. Horren batzuetan ez dijoa ondo, heriotzan amaitzen da, eta hori ez, Gero bai izan zala esperientzia bat, nik asko ikasun horrekin, ane pirata, Elgoi Barko ane, egon zan 5 urte minbizarekin burrukatzen, eta iritsi izan momentu bat, esan ziotela ez zegoela tratamendurik, eta banan ospitalan juntzan, agurtzen pertsona guzti horietaz. Banan esan zuen bat, hortzeko medikua, erizaina, espaneiko ez dakitzen, porrotx berare bai, danak ez. Eta berak gero utzi zuen idatzitan nola nahi zuen egin agurra, baina ja 18 urte zituen ordurako. Leirek ere bai, eta horren batzuk bai juten diela poliki, ez? Beraiek, ez? Edo elkarteko gaztek nola hartzen duten, ez? Bereiek ezautu dituzte ospitalean beste kasu batzuk, ez? Eta orduan nola guk hor bai gomendatzen digula gurasoei esan, mesedezetik igual enteratu behar dira beste medio batzuetatik. WhatsApp bat nahikoa da esateko, hau egin da. Eta ez nekien. Eta behar dute baita ere agurtzeare bai, ez? Agurtzeko eskubidea dute. Baina, ez da, horrek gauza asko daude. Eta beste zerrek esan nahi nu, baina. Baita ere, Anai Arrebekin hola landu ere bai esatena oso zaila izaten dela. Ez pasatu intzaia idea. Gero, gobertu bali banaiz. Bai. Jone hartu itzane bazu. Ez da horren gainean zerbait gaineratu nahiko zenuken, edo bestelako zerbait esan duzu lehen zorionez edo zoritxarrez ez zaizuela ez da zuzenean eriotza agian, taldeko umeen inguruan hariko zinala pentsatzen dut, baina gurasoren bat, edo Atxona Moraren bat, edo Anai Arreben bat, edo maskota bat, ez da lehen aipatu da baita ere, umentza ze garrantzitsu den, ez da? Maskota baten eriotza, ez dakit, galdetzen dute horren inguruan, gau beltzaren inguruan ez bada bestelako edo zein egoeretan? Beitu, ez dakit erantzuten. Nik egisa esan aspaldiz dutela zuzenki aurretan erabiekin lan itxen, suposatzen dut nire lankideren bati galdetu eskero, baietz, aurretan erabiak bizitza hitz egiten daue, gainera aixialdian, eta eroso gauzenean gozamenean geixau, eroso sentitzezaren espazioetan, eta nik esango nauke, nahi zentralidadera ez dugun ekarri, hausnarketarik ez dugunin, eta ez dauketen testigantza esakturik zelanketa itxendan, nik esango nauke ludoteketan eta gaztetxukoetan eta espazioz berdinetan honen inguruan galdetzen danean lantzen dala, heltzen jakola, bizkarraz jakola emuten. Orduan, erantzuna bai eskoa da, bai guztauko jakun eta gaur hemen behin da berrez nabil nire buru bai esaten, honei gaixai batu inbiotzauela eta plazak bitxugula, bat ezbe, lankideon artean hitz egiteko, lehen ezaguzu moduan 50 lankide gara txatxilipurdin, zerbitzu anitzak dauko, aixialdiak eta aixialdian lanian ibili basarie, ezaugarri oso ezberdinak dauko hezkuntza formaletik aratago, eskoletan ez moduan beste modu baten lan iten da, eta baldintzak ezberdinak die, orduan bai guztauko jakun behintzat zoru amankomun bat sortu ahal izatea behintzat eukitzeko base bat, hortik abiatzeko. Lantzen dela ziur, zuzenki dauenean ebatzen jako.
Bueno, guk txikiekin ez dugu lantzen, ez dugulako loturarik sortu nahi ere, ez? Euren egoera eta heriotzaren artean, ez? Zentzu horretan, suizidioaren bat gertatuko bazen adibidez, euren begiraleak diren asko, gazte transak dira, ez? Ez dut uste, ez dut espero, baina inoz gertatuko bazen euren ezagunen artean, norbait hiltzen dela, badago suizidioa txikientzat lantzeko liburu bat Delfin deitzen dena, gaztelaniaz baino ez dago. Bueno, egongo da beste hizkuntzaren baten euskaraz ez. Eta, bueno, baliabidea behintzai baditugu eta bueno, nola dinamika bat zelan egin edo, bueno, alako men asko ikasi dut, eta, bueno, nik uste gauza polita egingo zela, espero dezagun beharrez izatea. Baina ez dugu lantzen, espero dugu landu beharrez izatea, baina lantzekotan izango litzateke gertatu dalako, ez? Ez dugu aldez aurretik lotura hori sortu nahi, gurasoekin bai, esan bezala. Eta gero ja familia bakoitzak heriotza zelan lantzen duen bere etxean hori ja, bueno, horretan segara sartuko. Nire kasu partikularrean beti itzein dugu oso argi eta gaina umorea jarrita zen ikuste dute hemen umoreak ere egiten duela eta hor ere Lasar Gairen aitak hor ere aditua da, ez? Umorearen bitartez eta oso gauza simpletan, baina niri deigarria egiten zitzaidan zelan lagunei deigarria egiten zitzaien guk zelan egiten genuen etxean heriotzaren inguruan halako tontakeriekin, ez? Amari esan ez. Hau bitxikeriz beteta kasuta hilaurretik, hau guztia garbitu, gero ni marroia utziko idazu, etxea usteko, ez da, alako tontakeria, baina nolabait heriotza presente egitea, un euro. Gure kasuan gaina dugu aizpa ordearen suizidioa badakigu alaba galtzea zer den aitaren suizidioa bebai txikiek betidanik euki dute hor aititeren zera, eta gaina orain oso gertuko laguna dakago Inurrin, 6 eta 3 urteko umeak dituela, eta orduan bera badaki gure familian itzein dezakela, eta gurera dator ze bere amarekin ezin du hitz egin. Bera hilko da, eta amari ezin dio ezer esan, zelan nahi duen, agurra ezin du, amak ezin du horrekin, orduan gurera dator. Hori familia bakoitzak zelan kudeatzen duen, gu horretan elkarte bezala ez gara sartzen, baina nik uste dut, nire kasuan hain presente izan da ere jendeak badakiela eta hor zu bizi izan duzunean gerturatzen direla gehiago, errezago nolabait. Familia kontua aipatzen dezula, horatu naiz, ospitalean batzutan gertatzen da, ez? Igual etortza dizu mutiko bat, eta alatzen dizu hilden beste bategatikan. Eta pasatzen den nahi, orain behintzat alatzen goaz baino. Ez da gizen aspali ez dut ikusten mutiko horrek. Zemuz dago, eta ni beramari begiratu eta beramak esan. Karo, ezin nuen esan hile gintzela. Bueno, aspali ez dut ikusi. Guain, norbait hiltzen bali da, erlazia izan duten familiei deitzen diegu, edo hitz egiten dugu, zatiko, ez, konturatzen galako, ez, azkenean, edo familia horre galetzen bali du, aspali ez ikusi ez dakizein, eta batean, esatea, etorri, hilegin da. Ez, horretik, ja, hori bai, konturatu genuen, asunarketa ingenuen, eta, bueno, behintzet, harremana izan duten familiei, guazen prestatzea, guazen behintzen komunikatzea, gero bereik etxean ere bai lantzeko ere bai, bestela oso gogorra da, bati ezin duzu gezurra esan ez dare, eta familia horiek ere bai ez. Horren askotan ere nola komunikatu, guk aspan egin ez dugu jartzen eskelik. Loreak ematen ditugu tanatoriora, gu juten geha konpainamendu egiten dugu, ez dugu jartzen. Horren ez nola egin ez, nola errezetarik ez dago, eta askotan familiak ere babestu nahi dute, egual ez dakite, hori bai nola jarri ez, esan, ez esan, bueno, esan behintzet harremana daukate nahi. Eta, ez? Uste dute bukatzen joan behar dugula, ez da? Nere, zer diozu? Bai, ez da? Badao, pixkat elkarrekin izketan aritu ginean eta zehaztu ez genuen gauza bat, baina ni asko erakartzen nauen eta kezkatzen hauen gai bat da, hitz bada, da kulpa. Eta nahiko nuke hortaz hitz egitea. Bai, ez dakit, bi ari luzatuko izkizuet, nahi dezuen ari heldu, batari, besteari edo biei. Gauza edo egoera oso desberdina ote den, eta lantzeko moduan prozesu ezberdina eskatzen ote duen, espero ez den heriotza batek, bai, golpean edo ez ustean gertatu den, ustekaben gertu den heriotza batek, edo
aurrikusi edo, bai, usaitu daiteken eriotza batekin konparatuta. Eta gero horrekin lotu nahi baduzue, kulpa. Hainbeste min, eta hainbeste motxilara egiten dituen kulpa. Hortxe uste izuet. Nik errexen nahi dut. Esan bezala nik kulpara mandet, denbora askoz, motxilan ez, kendu dut ja naiz gehiago kulpatuko. Ze azkenean ikuste ez, gaia komplikatua dela ez dela hitz egiten honen inguruan, orduan, lehenengo eta behin nik uste gaia hitz egiteko kulpak kendu behar direla, ahalik eta hoberen egiten saiatzen gala uste dut, eta bakoitzak ere bere modua dauka, garbi dago gaia hitz egin behar dela, eta horrela errexago izango dela, baina da kulpa bota egin behar dela, ze da kulpa horrek ez dizula gusten igual, nire kasuan dolua, ez? Ez dakit, ez behar bezala ez dakit, porque ez dago, ez, de dolu mota bat edo nola egin daitekeen, ez? Baina bai, kulpa hori gabe ustez errexago da, orduan, gaia hitz egin da eta kulpa kenduta, gauza handia lortuko ditugu seguro. Noski ez da garroina bapateko eriotzat eta prozesu badagoenean agurtzeko aukera maitasuna emateko, ez, momentu guztietan ospitalean etxean inguruko jendeare bai agurtzeko guzti horrek ere asko laguntzen du, ez? Eta oroitzapen onak izaten eta, ez, bapatekoa danen, ez? Ordanak xok batean eta horrek ere ustez zailuten dula, besteak ematen dizu aukera, ez, behintzat ere, eta gaixoa berak ere hil behar dan pertsona horrek ere bai, ez, bere agur horitea eta bere desioak eta konpartitzea eta emozioak, ez? Bai, guztiz, baina gila da, nik berez 10 urte edukin nituen, ia. Nera amari agurra esateko. Horregatikan, adinak ere hor asko iten du egoerak, familia. Eta gaia hitz egitea, ez? Osea, hemen jaba gaude batzuk, ez? Gaia hitz egiten eta hemendik eskertu, ze ja, leiztezkoateko gaia eskertuenetan, gaiari hartza, bizipozak egiten lana, ikastetxek eta danak egiten zuen lana, ze benetan beharrezkoa da, gaia hitz egitea, eta, eriotza dano iritsiko zaigu, orduan, Eta kulparen inguruan gu familia beti esaten dugu, hor da egoten diala, ez? Une hori egon diala hor, seme-alarekin, momentu guzti horietan, oso momentu zaurgarrietan, gora bera askokin, ez, gauza asko bandeatu berra, hor kulpa ez, egin behar zuten guztia, bihotzetikan, maitasunetikan, eta horrez da horrez eta magikorik hor, baina, kulpa bai sentitzen dutela, ez, zure seme-alaba gaixotzen da momentu berean baitare, ez, kulpa sentitzen ez, zer egin de gaizki, zergatikan ere alaban ere semea, eta ez ni edo beste nor, ez, zergatik beti ere kulpa hor dago, baina hori Marijon ere lankide psikologak igual lantzen duen gehiago, ez, kulparena, baina bai guk familiai beti esaten digula hori, ez, hor egontzeate, eta, ez, indezute, alde zutena, ez, eske horrez dago, eta alduten horrena, ez, guraso bezala, eta bihotza maitasuna dago momentuan agurra eta gauza guzti horiek, kulpa hori denborarekin juningo dela uste denik. Suizidioaren kasuan kulpa eta suizidia lotura zuzena dakate, ez? Beti agertuko da, eta hor ulertu behar da suizidioa multifaktoriala dela, kulpak ez duela ezertako balio, baina ez gainera errudun sentitxo hori ere agertzen da suizidioa saiakera izan denean eta aztenean gauzatu ere, ez? Orduan, hor ere batzuetan dana ez dagoela gure esku, aldugun honena egiten dugu, gure esfortzu guztia jartzen ditugu, eta ala ere dana ez dagoela gure esku, ez? Zaila da ulerra arztea, eta hor dago, presente dago, bizi egiten da, eta aldan moduan zeharkatu, ez? Itxiera eman bartzaio, ez da hortan ere jakinen behar da. Egia esan ez dakit, benetan, ez dakit zer nola eman itxiera, eskerrik asko bana emanez, eskerrik asko Bea, Jone, Nekane eta Julene, eta eskerrik asko antolatzaileei, eskerrik asko bizipoza osatzen dugun elkartekide guztiei, eta nik hementxe utziko dute nire hitzartzea. Eskerrik asko. Bueno, mikrofono irekia,
Batematen nahi badu zerbait esan, zerbait galdetu, orain da momentua. Demora pixkat emango ez pentsatzeko, eta ni hasiko naiz pixkat egiten. Kaso agurtzane. Ni gero hartetzan esate jot. Torri. Bai, gauzatxo bat izango, besteik ez. Bueno, entzun ditugu ikastetxeak, elkarteak, zu udal ordezkaria zara. Hemen gazte bat ere hiltzan istripuz, eta udal bezala ere hartu zen duten ekimena. Mira, justu gaur arratsaldean eskubaloiko partidua dago, eta 2 urte izan dira, aste honetan, hilabete egin zuen gubin, eta atzun aurrera egin, eta aste honetan bete dira 2 urte, eta gaur arratsaldean omenaldi txiki bat egin berriote eskubaloi klubekoek, eta bertan izango naiz. Hemen atera da, bateko eriotzak, eriotza bizitzaren parte da, baino 6 edo 20 urtekin ez, juten dan gazte bat istripuz, bada injustizi bat, eta da izugarrizko kolpea herri batentzat, eta, xoka ez, herriko gaina, pertsona ezaguna, saltxeroa, aisialdi taldean, begirale, herriko gazte askok nerabek ezagutzen zuten, orduan bai, herriarentzat xoka izan zen, gazteentzat, eta handik egun aste batzuetara, ikusita xok hori, udaletik egin genuen hausnarketa bat, zer egin genezaken, ze tresna eskaini, batez ere gazte hoientzat ez, eta bidegin elkartarekin jarri ginen harremanetan, eta pixka modu pribatuan egin genuen, bere kuadria, inguruko gazteentzat, saio batzuk antolatu genitun, min horrei, trauma dolu hortan, eta oso eskertuak gazteak, batez ere espazio bat eman izanaz, beraientzat soilik, provokatu izana espazio hori bestela etzelako sortuko ez, eta beraien kauz, seguraski etzutelako eratuko, agian gerora bai, baino ez momentu horretan. Ordu nahiek oso eskertuak, nahi guraso asko gerturatu izan zaizkit, eta udaran ere gazteek egin zioten agurra hitz egin dugu hemen, agur kolektibo bat oso polita, arratsalde hortan bere gurasoak gerturatu zitzaizkidan, eta gu gerora jakin izan dugu hau dana, ez? Momentu horietan zure minetik, zure austura, ez dituzu gauza hauek ikusten, eta hori ez, gurasoek, ze eskertuak, eta, bai, ni ere emozionatzen zaiz. Agurtzane, ikusi dugu hemen umetxo baten hilkutxa ikusi dugu etxean, ez, tanatorioa etxean bertan, goxotasun horretatik. Hemen tanatorioa publikoa dezu, beste gai bada hori. Eta, gaurko jardunaldia egin dugu, baina hemendik aurrera gaiak jarraituko du bere tokia izaten usurbilen, zaintza herria zeate eta hor ere nola baita eriotzak ere baduka bere tokia, ez pedagogiak. Gaurtik aurrera zer dugu? Egia esan, oso eskertua bizipozari eta ilargi elkartari, aurtengo gaia, jardunaldi hauen inguruan egin izan ditugu hausnarketak, ni beti esan dut guretzako aukera dela jardunaldi hau, holako elkar ezagutu eta ikasketa gune bada, zentzu guztietan, bizitzaren ikasketa gune bat, gaurkoa horren islada bat izan dela esango nuke. Proposamen bat egin zitzaigun, gaurko gaiari jarraipena ematea, ikusi ditut ikastetxetako ordezkariak esaten umezurtz sentitu direla gai honetan, eta ze lujoa, ez, zuek guri erraminta horiek eskaintzea eta gure ikastetxetan lantzeko. Eta beraz, egin ditugu hemen hainbat bilkura herriko ikastetxeekin, gai honek jarraipena izan dezan, eta gure herriko eskola komunidadeetan lantzeko hemen ikusten ditut ikastolako ordezkarian dana, kriston pozan bandit, hemen ikustea danak. Eta gero, esan dut urtea dara matzagu hemen zaintzak lantzen,
eta aukera eman digu jardunaldi honek gaiari bide emateko, eta bai, asmoa badaukagu heriotzari begirada eta toki ezberdinatik heltzeko, kolektibo ezberdin eta bueno, 26an, bai, olako urtean zehar, olako, bueno, ez dakit, heriotzaren gaiaz aritzeko espazio ezberdinak sortzeko, eta hortan gaude urte osoko egutegi bat egiten, inurri ere zurbilen daukagu, beraiek ere badute zer aportatua, bizipoza ere, bueno, ilargirekin, beraz, bueno, guretzako, beste baliabide ukitza herrian, bueno, baliabide horiek herritarren mesedetan jartzera goaz, bai. Eskerrik asko, gero arte txane. Bueno, eta usurbildarra dugu Yolanda Arrieta ere. Kaixo, Yolanda, leno artea eta literatura aipatu da, herramienta bezala, eta zuk lana egin duzu, gai honekin ere. Bai, eta egiten ari naiz oraindik. Bai, iruditzen zait, bueno, gaur oso pozik nago hemen, sentitzen naiz neu ere gehiago bat naizela, eta jende asko dagoela eskoletan ere, heriotzaz keskatuta, hau da, bihotza erdigunean jarrita, eta bizitza erdigunean jarrita, eta nik hortin nahi dut. Nik neu hasi nintzen idazten eta arte egintzan, sortzea azken batean idatziz edo irudiz edo arte egintza egitea da, eta agian galderek bultzatuta. Ikusten nuenaz gain, ikusten etzenaz ere jakin nahi nuelako. Eta une honetan iruditzen zait, batzuetan hezkuntzan goitik esaten duzuenean, goiko hildoak beste leku batetik doa zela. Eta orduan gaur pozik nago ikusten dodalako betik indarra handia dagoela, eta nik nire burua prest naukazue artetik edo antropologiatik edo filosofiatik edo pentsamentutik edo irudimenetik gai honi heltzeko azken batean bizitzan ikasteko imaginatu egin behar dugu, eta heriotzak ere imaginatu egin behar dugu. Bai, eta hor dauzkagu, gure aurretik egon direnek esandako guztia, agian denak ez digu balio, baina horretaz jardun dira gure aurretikoak kobazuluetan bizizienetik, heriotza misterio bat delako, eta horren inguruan bizitza ere moldatzea, oinarrizko lesioa delako. Orduan, asmatu egin behar dugu asko, lehenakoena hartu garbitu labadoran, eta behar duguna hartu, eta ez dagoena asmatu egin behar dugu, baina beti ere bizitza ardaz hartuta, eta gu mugatua garela. Eta mugatua garen heinean, baita ere, ametzari esker asko indezakegula, oraindik ez dagoena. Eskerrik asko. Zuri, Yolanda. Bueno, udala, ikastetxeak, elkarteak, hemen herritarrak ere bauzkau, Lasarte horiako lagun batzuk. Zuek elkartea sortu duzu, orain dela gutxi, Lasarte horian, itziar, hitz batzuk. Bueno, guk oso bide polita egiten ari gea, zuk ondo ezagutzen duzu, baina kontatuko dizut, Jose Mari. Herrian bada borobilean taldea, ja 2 ikasturtetan hilero eman digu hausnartzeko eta pentsatzeko gai bat, hitzaldi bat, eta aurten otsailean hartu genuenean gai hau, etorri zenean Iñaki Olaizola eta jarri zigun pentsatzen, nola hil nahi dugun, hiltzen ikasi ote daiteken, haren ondoan Nerea Arkiaga eserita izan gendun, eta Nereak galdetu zigun, edo jarduntzan, herri bezala gai honi nola erantzun ote genitzaken, nola geniezaioken, eta are gehiago ez da, esperientzia asko zaukan prozesu parte hartzaileak egiten beste herri batzuetan heriotzaren inguruko tanatorioak, edo orain ez gehiago goratzen. Konturatu ginen hitzaldi hartan jende asko etorri zela, aretoa bete egin zela. Eta nolabaite horri tiraka
tailer hitzaldi bat jarri genuen Iñakiren babesean, hau da azken borondateak edo dokumentu hori nola egin. Tailer praktiko bat egin genuen herrian, eta hor ere gerturatu zen jende pila bat. Eta orduan Iñakik gidatu gintun, eta esan zuen eraman, pentsatu, eta urrengo egun batean elkartuko gea, eta bideratuko deu. Orduan tarte hortan, esan genuen, bueno, lantalde txiki bat egin behar deu, eta hemen ni ez nago bakarrik, hemen lantalde horretako 5 lagun gaude. Eta lantalde horretatik, herritarren, ez dakit, 80 dokumentu tramitatzera iritsi ginen, eta horrek bigarren tailer bat egintzun. Tarte hortan, bidean, herrian, ala izaten dira gauzak, eta gertatu zen beste hitzaldi bat antolatu da zegoela, Arri Eskaileta izeneko elkarte gastronomiko baten eskutik. Eta han entzun genituen, Inigo Zuberbiola, zainketa aringarrietako medikua, eta bere ondoan Eli Elizegi, beraren lankidea izandako erizaina, hitzaldi zoragarri batek, hitzaldi horretan, ikutu gintuela barru-barrutik, ez da, gaiak. Eta ja talde txikia esan genuen, bueno, hitzaldi honen izena eramango du taldeak. Bizitzatik eriotza. Hola da? Eriotza bizitzatik. Eta hor, lantalde txiki hontan, aritu gea, hoxe, ez dakik geroztik beste zerbait egin dugun. Dez kafe bat ere egin genuen, nereren babesean, nere gidatuta, eta hor ere beteta zegoela esan genuen, eta ala ginen taldea, hor eriotzaz lasa hitz egiteko gune bat egin daitekela ikusi genuen, eta bide horretan, lagun on bat oso gaixorik zegoen, eta ikusi dugu hilintzaigula. Orduan balio izan digu bide honek Fede eta Junkalen ondoan egoteko, balio izan digu herrian, gai honen inguruan jarduteko, eta nik uste balio izan digula bakoitzari, eta taldearen babesa izan dugula, ez da, taldean harrapatu gaitulako. Eta gehiago esango izuet, Ilargik gure herrian egin nahi du, datorren larun batean bertso saioa, Amaia gai jartzen izango da, eta guretzako hori handi bada hor berarekin talde bezala lanean jardutea. Ez dakit beste zerbait. Yolanda, aipatu duzu filosofo, antropologo, soziologo idena, eta bertsolari guztiniko ideala. Dena filosofo, antropologo, eta Oiana Iguaran, Alaia Martin, eta Ane Labaka, Amaia Agirrerekin eta Nere Elkiagarekin. Datorren larun batean Lasarte Auriako Zabaleta auzoan. Eta gizaia, gelitza alda sarrera ikuetik. Amaia, hemen zabiltza, ikastoletatik etorri zara, nuntzaude, hemen. Bulinaren gaiarekin ibili gaizketan, azken urte honetan, eta orain eriotzaren gai honen aurrean, zer dezu zerbait esateko? Esateko nik uste danak daukagula asko handik egiteko, ez? Nei bai askotan iruditzen zaigu, ez? Humanizatzen gaitun gai hauek direla bildur gehien ematen gaitunak, baina hori helburu ez balima daukagu, hezkuntzak beretik asko galtzen dula, ez? Nik uste dut ikusi ditugun esperientzia guzti horietan pixka bat ikusita, ez? Batzutan ez dela gauza handia egirik behar, baina bai patxara, eta zuek askotan esaten dezuten, ez? Elkarri begietara begiratzeko denbora eta tarteak eskaintzea. Eta nik uste hori daukagula erronka, ez? Iritsi baino lehenengo tarte hortan, gauza askotaz hitz egin barra daukagu, egia da, bai? Baina bizitzaz hitz egin barra daukagu. Matematikak oso garrantzitsuak dira, historiaren nun gauden jakiteko oso garrantzitsua izango da, baina bizitzaz hitz egiten ez baldin badugu, sentitzen dugunaz, ez? Bizi dugun hortaz, gero iritsiko da momentu bat non agian, ez? Faltan botako dugun. Ordu, badaukagu zer egina, nik uste dut hezkuntza badala kolektibo bat indarrak batzen dituena eta indarretik egiten duguna,
Eta, bueno, batzutan korrontea izango dugu lagun, beste batzutan ez beste. Baina aurrera egingo dugunak, eta nire badakit astelenetik aurrera ere, ez? Astebukaran pixka patxara utzi, eta astelenetik aurrera utxeko diogun zeo zer badala eta ilusioz. Eskerrik asko. Peio, zu zerbait esan edezu? Bendakago gazte bat, Peio. Bea ikasketak unibertsitatean egiten nahi zala, bizipozari liburu bat eskaini zion. Elkarteen beharrak, banan aletu, eta liburu eder bat egin genuen. Eta zu gaztia, zea, zer hartu dezu gaur? Egia esan mila esker, parte hartu dezuen guztioi, eta orain hitz egin dezuen guztioi. Egia esan lehen aipatu da, eta orain aukera daukat irakasle izateko unibertsitatean, magisteritzan, eta egia da hor utxune handi bat dagoela, batez ere hezkuntza formalera, eta beste gune batzuetara heriotzaren gaia eramateko. Eta ez, hezkuntza instituzio askok eta batez ere eskola askoren gainetik dauden erakunde, kurrikulumak berak, gutxi eskaintzen dio auzi honi, eta nik uste dut horregatik ez daiola gehiagi eskaintzen, edo iruditzen zait, ez dakit programa osoaren berri, baina iruditzen zait gutxi eskaintzen zaiola hori irakasleen formakuntzan edo pedagogoen formakuntzan. Eta beharrezkoa iruditzen zait, gure gutxienez iruditerian edo irakasle baten iruditerian sartzea hau. Eta ez irakasleenean bakarrik, baizik eta baita ere, hemen gauden guztienean, eta nolabait gizarteratzea ez, eta ez duk esan ez duen bezala, normaltasunez hitz egitea heriotzaz, zaila den arren. Eta etorri zaizkit burura, ez, ideia batzuk, gero aipatu dituzuenak, eta niri batzuetan imaginatzea erresagoa da, gero praktikan jartzea baino. Eta, askotan, niri iruditu zait, esate baterako, aurren eskubideen inguruan eta bizipozarekin eukin duen aukera lan egiteko, eta beti dago eskubide bat, edo lehenengo oinarrizko eskubideetako bat dela aurraren interes gorena defendatzea. Eta, ez dakit, gaixo dagoen aur horrek zenbateraino dauka adibidez eskubidea jakiteko hil daitekela, eta heriotzaren berri izatea. Eta gero ez dakit, eta hau beste meloi bat izango litzake, sufrimendua ere badago askotan, ez, aurrarengan, sufrimendu fisikoa, psikologikoa, eta ez dakitzen bateraino hitz egiten den, eta burura etorri zaidan zerbait da, eta pilpilean dagoen gai batekin lotuta, ez dakit aurren eutanasiaz edo hitz egin izan den, edo hitz egiten den, edo ja beste meloi bat den, beste momentu batean nireki beharrekoa, baina nik galekizun horiek botatzen ditut, edo pentsatzeko etorri zaizkidan alderdi horiek, baina mila esker guztiei asko irakatsi didazu eta hoixe. Eskerrik asko. Kezuk etxerako lanak ematen. Nere, guain zure txanda da. Zer dezu esateko, nere puxikekin jolasten hasi horretik. Eskerrik asko. Nire iman didate hori ondorioak edo behintzat laburpena egiteko lana, eta entzundan guztia laburtzea ezinezkoa izango da, baina botako ditut ideia batzuk, hartutakoak, ezta? Beste batzuk kanpoan utziko ditut, sentitzen dut, ana ezin dute sartu, baina bata da, geratu da, aurrak eta gazteak ze handiak diren. Handiak, da ze ahalmen duten. Etengabe entzun dut, ez? Bai elkarteak hitz egin dutenean eta bai ikastetxeak hitz egin dutenean. Eta hori gogoratzea eta gaur daukagu errepresentante modura saioa, horren handitasunaren ikur. Así que... Handia zara? Hola. Hori bata. Gero beste idea bi. Bata da beldurra, agertu da etengabe, eta bestia da mina. Doluari hitz egin diogunean, mina, eta batzutan min traumatikoa, bai, suizidioa eta beste kontu batzuekin, mina. Eta nola bai beldurrari eta minari
bakarka handiegi gelditzen dirala, baina taldean, da esperientziak agertu dira, ikastetxe eta taldean nola aurre egin diegun, diezuen. Hori, taldea. Eta nola, hon esango duan, bai isiltasuna apurtu, bai kulpa eraldatu, edo ez dakit desagertzen dan, baina eraldatu beste leku batera eraman, eta maitasuna partekatu, adirazi eta gogorarazteko taldea behar dugula. Hori apuntatu dut, hori dala, taldea dala, magia egiteko lekua. Hori apuntatu dut. Eta hortik lotuta, talde eragileak hartzen duenean, da talde eragilea deitzen dudanean, dago ikastetxeko zuzendaritza edo talde bat sortzen dana, baina ja struktura horretan kokatutako taldea, elkarteetan edo udalean ere bai, taldeak hartzen duenean, eta familian hartzen denean, Erkudenek hitz egin duenean, familiak hartzen duenean heriotzaren gaia, nola egin aldan argia, eta zailtasun guzti horiei aurre egin. Hor, galderei erantzuteko, eta ez dakigunean erantzunik entzuteko gaitasuna garatzen dela, taldean gaudenean, eta esan dakoa, maitasuna adierazteko eta gogoetatzeko aukerak sortzen ditugula. Eta bakoitzak bere erara. Ikusi duzue, ikastetxe bakoitzak, elkarte bakoitzak ze magia sortzen duen. Hor, Antzolako eskolan magia egin zutenen antzera, berdin, bakoitzak bere erara. Orduan, hori helduta guk esaten dugunean ilargi elkartea gara, baina baita ere biziposaren ondoan, ametxe binitxa, hartu ditugun ideak dira, bata. Saretu beharra dagoela, egin direnak ezagutarazi egin behar direla, ze bestela beti islak garela, ez da irlak, eta orduan saretu, da hori buruan geneukan, saretu beharra eta esperientziak eta materiala partekatzeko leku bat, ez da hor biziposa eskola edo hor zerbait egin behar zala buruan geneukan, eta hor agertu da hemen, bum, egin behar da. Eta beste gai bat agertu dena da, euskeratu egin behar direla, materialak, ez dagoela, ez da? Agertu dira gai bitan entzun dut eta ostras, euskaratzeko lanak egin behar direla, euskaratzeko eskaerak bere egin behar direla, ezta? Bigarrena izango zen, baliabideak eskatu behar ditugula, hor hezkuntza saila agertu da, emozioz betetako eskaera baten, baina emoziorik gabe ere eskatzeko arrazoi asko da berritzu guneak eta hor aipatu dira, eta baita EHU, ezta? EHUko formazioan hor gaia heldu behar dela, ezta? Irakasleen formazioan. Eta amaitzeko, hirugarren ideia, gure ideia zen gogoraraztea, taldean, heriotzaren gaia, bizitzaren gaia dela, eta magia egin dezakegula, denok bakoitzaren lekutik. Eta horrekin amaitzen dut. Eskerrik asko, nire. Gu paiazoa gara eta aurrekin aritzen gara, eta aurrekin ondo pasatzen, alegintzen gara eta barra egiten eta kantu egiten da dantza egiten, baina aurrak ere gaixotzen dira eta tartean hiliten dira. Horregatik pentsatu genuen minbiziari tartea egin, eta heriotzari tarte egin, eta familiekin egon, da konfiantza transmititu, hospitaleko profesionalekin, zuekin, konfiantza hori transmititu, gertutasun hori, ez maitasun hori. Eta heriotzaren gaia lantzerakoan, egia da, batzuk sinisteuela jangoikoa daula. Eta hiltzen gaianean zerura joaten gala. Beste batzuk sinisteue reenkarnatu egiten garela. Beste batzuk sinisteue ez daula ezer. Beste batzuk badaula zeo zer, baina ez dakitela zer. Eta ez dakit, gu pentsatzen dugu argi dagoena da denontzat, da amalurratik gatozela eta amalurrera guazela. Horregatik hasi ginen zuaitza landatzen, pizkate simbolikoki. Eta badira 15 urte Kaiet izeneko umetxo bat hiltzala Arantzan, Nafarroan. Eta izeba deitu zigun handik, aste santua zan orduan ere, eta orduan guk ikasirekin Kuban ginen. Eta han jakin duenun ume bat istripu ziltzala Arantzan, da bueltan izeba deitu zigun telefonoz, Elgoi Bartik.
Eta, bueno, Arantzan egin zioten funerala, ume horri, izan zen tristia, negarra. Eta nahi zuten zerbait, beste modu batez, bere umia etzan alakoa. Beste modu batez, agurtu umia zan bezalakoa. Eta hori genuen saio bat, txapaz, zarauztarrat, eskusoinuak eta joan ginen eskolara, saio bat genuen kolorekin, merienda bat genuen, kalejira bat genuen, eta Arantza ezagutzen badezue, iristen zaite Arantzara eta aparkaleku bat dago, herrira sartu horretik, eta eskubian dago parketxo bat. Eta hor landatu genuen Gereziondo bat. Eta, bueno, oso ederra izan zen ekitaldia. Eta handik 10 urtea, harremana daukagu familiarekin, eta nola ez, baina ditu zigun amak, eta esan zion, zu Jose Mari, 10 urte pasadia. Eta esan nion, zemoz dago Gereziondoa. Eta esan zion, jo, ikusi behar dezu, haundi jo. Eta Gereziak, goxoak aldaude eta esan zion, ez ditu inor jaten. Gereziondoa, herri hortan, bilakatu zen, heriotzaren simboloa, txori jate dituzte. Eta hor dago, eta behiratzen dugu Gereziondo hori, eta kaiet ikusten dugu. Eta esan nion, honi buelta eman behar dio. Eta 10 urte pasazirenean joan ginen berriro, eskolara, kolorekin joan ginen, egin un saio bat, kantatu genuen, joan ginen kale jiran, eta Gerezia gertu genitun. Eta esan ginen, urtero honea, Urtero kale jira egin, etorri Gereziondora, Gerezia gertu, jan, eta banan jate dituzuen bezala, gogoan izan, urtean zehar, Arantzan, hil diren herrikide horiek. Batzu gertuagoak izango dira, zenideak, lagunak, bizilagunak besterik ez, gure paisaia emazionalaren parte, akaso hola gurtuko ditugu, akaso ditugu gurtzen, baino pasaiteia, gure paisaia osatzen dute. Eta gero horatik uste da, pues urtero hartzen dutela tarte bat, Arantzan hil diren pertsonetaz hitz egiteko, atxona, txakurra, bestia, nolakoa zen, ze bizipenak izan ditugu arekin, ze balioak transmititu dizkigu. Eta bueno, hemen ikusi dugu eskolekin eta elkartekin zorionez, ez urtean behin. Gehiago gara, gehiagotan egiten dela hori, egunerokotasunean daukagula txertatuta, eskerrik asko horregatik. Eta horixe, globoak atea diare bai, eta orduan Manolo Urbietak 80 urtetik gora zitula ere jarraituzun abestiak egiten, umeentzat eta aitona monentzat. Eta guk haizearen herrira. La, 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 haizearen herrira. Izen hori jarri genion, ze abestia ere, Manolok, haizearen herrira. Zerote da, haizearen herria, ez? Agian, ez dakit eriotza zaizan, baina egin zuen abesti bat, agur bat lagun maite. Eta da nera abesti kutxuna. Da agurtzeko balio duna. Baina, bueno, gero arte esaten du. Eta gero arte ez da berriro ikusiko dugulako hildana. Baina bere bizipenak, bere balioak gugan, gurekin damazkigulako, gure irri kantu dantza ametxetan, horregatik daude gurekin, ez egunero, hilzaizkigunak. Eta horren abesti hau, egingo dugu globoekin, eta orduan, zuek globo bana, da kolore bat. Orduan, gu gara globoa, baina da hil zaigun hori. Globoa da hil zaigun, senide, lagun, bizilagun hori. Eta orduan, bai, arrazoi heli, zeia zartzen egin ez da. Abestia ez da agur bat lagun maite da, zerutik eskura. Agur bat lagun maite kantatzen dugu asko, baina abestia da zerutik eskura, bai. Eta orduan da metafora bat, orduan da globoa, kolorea, oso ondo, azizate puztutzen, hori izan lana. Gutako bakoitza gara puxika, eta gutako bakoitzak badugu kolore bat. Eta ematen diegu arnasa egunerokotasunean, geure buruari. Eta arnasaz betetzen dugu puxika. Izan gaitezke gutako bakoitza da globo hori, baina izan daiteke hil zaigun senide hori, lagun hori, lankidea edo dena delakoa. Orain, hau da zaintza kolektiborako jolas bat. Zainduko dugu gutako bakoitzak gure burua, gure puxika, hil zaigun lagun hori. Eta orduan, eskuz, buruz, ipurdiz, orpoz, nahi degun bezala, baina airean mantendu behar dugu. Goxo, segun bara gazten dia, hola, hostiak eta, goxo, gure burua goxo zaindu behar dugu. Kulpari gabe eta hostiak gabe.
Orduan, baina gutako bakoitza gure burua zainduko dugun bezala ondokoarena. Osea, ondoko globoa ere mantenduko dugu airean eta ondokoak gurea eta denona mantenduko dugu aireak globoan elkar zainduko dugu eta gure hildakoak gurekin batera. Presadete, hau zutik behar da, Eta orduan, puztu dezue, korapillo egin dezue. Bueno, abesti hau, Manolo Urbietarena da, Zerutik eskura du izena, agur balago maite beste batian ingo du. Nahi ba ez zute pasillo alasai okupatu, ze globoare horrea joangoa. Eta orduan musika jarriko dugu, eta venga, dena jolasean, goxo, kolorea gora, gehiago gara. Aurrera, musika! Pumba, pum, musika gora doa. Pumba, pumba, pum, kolpeka, hori, eskutik goialdera, zerutik eskura, lurra ez ikutzea, hor dago gakoa. Airean mantendu, ez dadin erori, ez dadin puskatu, ez dezan minik hartu, elkar zainduz, guazen! Pumba, pumba, pum, musika gora doa. Pumba, pumba, pum, kolpeka, eskutik goialdera, zerutik eskura, lurra ez ikutzea, hor dago gakoa. Eskutik goialdera, zerutik eskura, lurra ez ikutzea, hor dago gakoa. Bueno, eskerrik asko Eliri, Bizipoza Elkarteko Eliri, Leireri, Bizipozako talderagilari, Usurbilgo udalari, eta orain saioak esango digu agur denoi. Saioa, nola esango digu agur? Agur. Opa, saioa, haundia zara. Bueno, ondo pasaste burua. Goxoa zeuden kroketak? Hoi ere Bizipoza da, patata, tortilla eta... Bueno, bizipozaeskola.eus, sartu, doakoa da. Hor daude euskeraz, abestiak, koreografiak, dantzak, bertsoak, tailerrak, denetariko materiala. Bueno, agur, ondo pasa.